Jaun Andreok, pilotazaleok, arratsalde hon dizuela. Arratsaldeko 4 minutu gutxi dira, zuzenean gaituzue. Bilboko Bizkaia pilotalekutik, gaur beste betekada bat izango du oraindik ere inauguratu berria den pilotaleku honek. Ja, betekada batzuk badoaz, inauguratu zenetik. Eta gaurko hau, binakako final nagusiak ekarritakoa izango da. Begira, gorenean, anatzeatzean, sabaian kokatutako kamaratxo bat badugu, harkartutako irudiak dira hauek, eta hor eserleku huts asko ikusten da, baina laster denak beterik izango dira. Sekulako betekada izango du gaur Bizkaia pilotalekuak, gainera giro oso berezia izango dugu. Finaletan beti izaten da giro ona, baina finalistaren bat berria denean, eta jende berria jarraitzaile finaletara eta ohitu gabeko jarraitzaileak ekartzen dituenean, beste saltxa bat izaten da, eta gaur kasu horietako bat dugu, bereziki David Merinoren aldetik etorritako jarraitzaile zaratatsuak eta oso motibatuak izango bai ditugu Bizkaia pilotalekuan. Joxan Tolosa, arratsaldeon. Bueno, gaur hemen giro ikaragarria izango diagu, eta gainera pronostiko argirik gabeko norgehiagoka izateak ere ematen ziok beste saltsa bat. Bai, partidu oso iriki edek, izan degena, atzeren finala dituk, eta gaur egun handi bat izango dek. Olaizolak ez di jokatuko, hiru joko ez di jokatuko, baina finala handi bat eta iriki bat gendituek, Eta giro ikeragarri, bati bat interes handi eman ziok, bikote Errioxar bat iritsi alako, eta Armailetan behintzat Armailetako partidu partikularroi, Errioxarrak irabaziko iritzuzatak. Asko ikusi, pelotazale asko ikusi, kanpon Errioxarrak, eta hor buletsu dituk eta hor seguro irabaziko bela, geho kantxan ez egizan irabaziko. Kopuruan ez du galde handirik izango, baina bullanik bai ez uste du. Bai, garbi. Nire goiz etorrina gaurre frontoia, hemen irutarri galdea, eta urdako autobusak, kanpo ordena pelotaz Errioxarrak gortzean, eta dia motorra behotzen, bulle bauen, jolasa bauen, eta gaur hemen frontoien izango du. Kanpo aldean oraindik ere jende dezente izango dela iruditzen zait, barruan hutsune handiak daude, eta Elena Azpeitia, arratsaldeon. Aterpera etorri dira, eta orain poliki denak sartzen hasi dira. Goxanek ondo esan da bezala, Errioxar ugari, zaratatsuak, baina kopuruan ere asko. Esan digute, zehatz-mehatz esatea zaila dela, zenbat izango diren hemen, baina alde batetik eta bestetik sarrera ugari lortu dutela eta izango direla gutxi gora bera erdiak. 1.200 gora, 1.200 bat Errioxar izango dela gaur Bizkaia pilotaleku honetan. Eta Errioxar horien artetik bat, eta ez nola nahikoa ere, David Merinoren aita da, eta hemen txendut, hemen ondoan, nirean eta gutxienez pare bat galdera egin nahiko nizkioke. José Miguel Merino, arratsaldeon. Buenas tardes. Bueno, un día precioso. Bueno, está lloviendo un poquito, No sé qué tan precioso, luego se verá. Bueno, no hablaba de meteorología. Ya te entiendo, ya. Pues bueno, bien. Estamos con bastante ilusión, ya ves el ambiente, la gente que hay, y a ver si la cosa sale regular. Bueno, que salga bien, ¿o qué? Sí, por supuesto. ¿El chaval? Bien. ¿Qué quieres que te diga? Yo creo que está bien, que los nervios templados y bueno, pues esperar la hora. Que se vea también un buen partido y que, bueno, pues se ha recordado también, ¿no? Eso es lo principal, ver un buen partido, ver un buen espectáculo, luego pues si se puede se gana y si no pues nos marchamos a casa y ya está. No sé, bien. Pues nada, ya tendremos ocasión de estar a lo largo de la final. Eskerrik asko, José Miguel. Gracias a vosotros. Bueno, gizon, patxadako gizona da, semeak ere badu, nik uste aitaren aire bat alde horretatik, plaza gizona da, oso plaza gizona da David Merino, orain arte behintzat hori erakutsi du, gaur lehenbiziko finala jokatuko du eta ikusiko dugu, gaur ere doain hori erakusteko moduan den. Koldo Aldalur, arratsaldeon, zu kantxan zaitugu edo kontrakantxan? Bai, hementxe kontrakantxan leku ederrean ikusiz, batera eta bestera begiratu eta ze itxura hartzen ari den
Bizkaia pilotalekoa eta benetan uste dut gaur ere egun zoragarri izango dela, bai partida ikusteko bai eta bai jenderean giroa ikusteko ere. Atzo Labreten Ceciliok jokatu zuen eta Errioxarrek atera zuten bulla ez dakit hain leku handian ere kabituko den, baina uste dut gaur giroa benetan berezia izango dela. Eta beti gustatzen zaigu galdetzea artekariei ea ze diru aterako den, eta esan digute dirua pare-parean dagoela. Nahi baduzu gorri, nahi baduzu urdin. Zeuk aukeratu, gero asmatzea beste kontu bat izaten da. Lehenbiziko partida dagoeneko hasi da jokoan, aipatzeko astirik ere ez dugu izan. Eta hau ere oso partida interesgarria da, hemen pronostikoak argi xamar. Asegartzeko bikotearen alde, asegartzetik Pablo Berasaluze eta Alexis Apraiz, elkarrekin torneo garrantzitsuak jokatutako bikotea, maila handiko bikotea. Eta bestetik berriz, Mikel Idoate eta Inigo Pascual. Lehenbiziko sakea eurei egokitu zaie, Idoateri egokitu zaio. Eta lehen kintzea ere eurentzat izan da, urdinentzat. Goi mailako partidu jarri ziren bat Idoateri, nik uste asegartzeko bikotea favorito izango la, favorito garbi antza baino ikusiko du zenbuz moldatzean. Diruarentzat behintzat oso favorito. 160 marri entzun dugu azeran, orain gutxixo izango da, baina bai, nabarmen xamar behintzat. Pascual. Lehengo igandean Eibarren zen, eta golpez fresko ikusi genuen Abartzuzarra. Txokoan oso gaizki pausatu du Pablo, gorrireki botez. Bolea, hor da Inigo, erki eraman du. Apraizentzat aukerakoa, astindu, ia zazpian pumpa, eta tanto. Erki. Abagunea proposa zuen, beretzat pilota ona zen alde batetik, eta aurkariak lekuzkanpo zebiltzan bestetik, eta ez du alferrik galdu Gernika-Lungoko atzelari handiak. Bana horrenbestez, eta gorriek pilota aldatu nahi dute. Hemen duzu. Pascualek ez du eramaterik izan pixu handia zuen horrek. Probatu dute urdinek. Pablok eta Alexisek zera duten pilota, oraindik ere probatzen ari dira. Lauterdian pumpa atera du luze-luze. Pablok ongi erantzun dio Idoatek. Alexis. Zazpi terditik, Pascual ongi. Ongi Alexis ere. Erra pilotaka da. Eskuinez jarri da Idoate, ongi moztu. Erki moldatu da Pablo ere. Hasiera ona mantzie bi atzelari, eta batik bat Pascualek bai, gozatzen hasiek. Atzeko nagusitasuna oso importante izango dek. Aurrelarintzat bik tanto bukatzen dakienak, batik bat Pablo.
Idu bate, bai, baina erreza bukatzen dik, esan nahi nin, Pablo. Bai, tantoa bukatzeko garaian. Beste trebezia badauka. Gantxoa du, arma nagusia. Hor ere, ederki moldatu da, gero, hararararara! Inigo Pascual espezialista bihurtzen ari da horrelako jokaldietan, aurrera joan, eta gero efektuekin hor txokoan, ezkerrez txokorantzako efektuarekin eta egiten ditu jokaldi politak, lehengo igandean ere egin zuen, antzeko bat, eta orain begira zer egin duen, iritsi, Pablok nik uste nahita egin duela hormabiko txiki bat, hor pixka bat ezkerro horma joaraziz, txokotik joango zitzaiolakoan, eta Inigo iritsi eta... Bai, hor txokoa bituek, hor galduta ebile pixka bat, baina behartuta iritsi eta oso ondo indik, hor txokoti zabalera dejadoi. Bi eta bat urdin. Urrundik txokoan pausatu, eta gero Idoatek eraman bai, baina kentzerik ez du izan. Xabier, hauek aldira aste honetan uste dut aurkeztu dituzten kamiseta berriak. Politia dira, ez da? Hauexek dira, bai. Politia dira, ez da? Hauexek dira. Desberdinak dira, beti bezala enpresa bakoitzari diseinu bat egin dio Astore enpresak, eurek azaldu zuten aurkezpenean, asegartzeko pilotarientzat egindako kamisetek duten halako, ez dakit nola esan, borobilean egindako marra zabal batzuk baditu, eta horiek pilotari ematen dioten efektua adierezi nahi omen dute, marra horiek, marra borobil horiek, eta bestetik asperentzat egindakoek, hauek kolore nahasketa dute urdinek, kolore urdin ilunean daude nagusiki eginak, besapean marra zabal bat txuri, beheraino, eta gero paparraldean eta bizkarrean, gain gainetik abiatuta bizkarrean, urdin argiagoan egindako beste marrazki batzuk, eta bizkarreko horiek bizkarrezurraren egitura adierazi nahi dutela esan ziguten Astoreren diseinatzaileek, eta bai, nik uste kamiseta politak direla, etxe horrek ohiko kalitatearekin eta kalitate goreneko oialekin egindakoa beti bezala, eta gainera diseinu aldetik ere, horriak gustuak sartzen dira, baina nik uste diseinu aldetik ere oso politak, gustagarriak direla. Kanpora joan zaio Pablori. 4 eta 2 aurretik. Kuadro erdi baten abantaila du Idoatek, baina ez du minik egiten zagearekin. Sakatzaile handia ez da. Idoate, gaizki jotakoa, txokoan luze irten zaio eraman Pablok. Ederki Pascual, zartada bikaina, 6 terdian pumpa, 9 terdian, baztertu gainera, oso ona izan da. Leon ikusi bene Ibarrenea aldaketa bere jokun, golpez dago eto ikusi ginen, eta hori gaur atzea berriz erakusten aidek, hasiera hontan. Orain 3 hilabete oso ongi ibili zen Pascual. Gero txakalaldi bat izan du, baina lehengo igandean erakutsi zuen berriz ere kolpez eta dezente errekuperatu dela, eta gaur ere oso itxura ona ematen ari da, bai.
Pascual, zazpitik ezkerrez. Pablo, gantxoa, ez da txarra izan, eraman idoatek, sotaman orain bizi-bizi, Jaso Pascualek, oso pilota zaila atera du. Txokoan pausatu iritsi, baina ez du altxatzerik izan. Lehenbizikoan jo duela iruditu zait. Txapapean etzanda geratu da. Abartzuzarra, oso ongi jokatzen, gainera oso motibatuta. Txokoan utzitako pilota horietara ere oso ongi iristen ari da. Fresko dagoen bitartean. Ongi. Earki utzi, baino, eta nik uste lehenengo boten iritxela, Niri ala iruditu zaidak. Bueno, jokun sartuta behintzat. Eta ilusiokin eta gogoz jokatzen. Elena Azpeitia nor duzu ondoan? Bai, Juan Mari Juaristi, material hautatzailea dut ondoan. Juan Mari, arratsaldeon. Arratsaldeon danoi. Ez dago Irujo, ez dago Aimar, inoiz ikusi gabeko finala, baina final, giro aldetik eta aparta. Bai, giru da Bilduarri oso ona, kampeonato final guzti eta gu bezalakua. Danak esaten genuen hasi baino lehendu kampeonatu Aimar da Irujo izango zela, baina ez di izen. Baina, bueno, haizu, peloti holaxea eta nik uste finalin daurela merezi debenak. Bai, pixkak eskatuta azaldu ziren, pilota aukerak eta gunean Xala Laskurain, betiko kontua, pelotak gora, pelotak bera. Ez dakit Juan Mari berak eskatuta dagoen, edo nik uste dut odanetik dagoela, odenentza dagoela, eta denentza dagoenean ez dago deus esan beharrik, edo? Ez da danantzako, nik, kezkaute beti hoten naiz bakizu, nahi zirezu partio on bat ertetzie, eta baina, Xala eta Laskurain nik pintzatzet, kanponatu guztin ibilila, behar esate benez, ezin topaute bere etxago Mateila, ez? Eta nik uste linea hori kanponatu guztin ibilila, ez? Mateilan kontun, ez? Baina, nik uste Mateila kanponatu guztin bezala tiportaku daola, eta, partion bat ikusteun de Mateilatik ez deun itzeiten. Xalak izango du giltza finalarena, zauri ere ala iruitzaltzizu. Zer esan dezu? Xalak izango ote duen giltza partidu honena. Bai, nire etxako Xalan eskun dago, garbi izan behar da, Merino dago, Bildugarri jokukin dago, lo que pasa que Laskurain oso ondo da bilez, eta nik ustet, giltzi ezu esan dezun bezala, Xalan eskun dagoela. Eskerrik asko, Juan Mari. Zeuei, venga. Juan Mari Juaristi Atano 13. Pilotari ederra izana eta aspaldiko urteetan hautatzaile lanetan diarduena, beste azkoitiar baten ordezkoa lekukoa bera gartu baitzuen, Fernando Tapia lehena zenarena. Eta pilota hautatzaileekin, futboleko epaileekin gertatzen denaren antzeko zerbait gertatzen da. Inork aipatzen ez dituenean, seinalerik onena horixe. Horiek protagonismorik ezpaldima daukate, inork aipatzen ezpaldima ditu, normalean keixarik ez delako eta protagonismoa pilotariek eskuratu dutelako izaten da. Bakoitzak bere gustuko materiala aukeratu zuen. Horrek ez du esan nahi asmatu duenik ere, hobe beti pilotariak pozik geratzea, baina gertaliteke batzuei biziegiak komeni izatea, beste bat ere grazirik gabeak. Ikusiko dugu horiek seietatik aurrerako kontuak izango dira. Dena den argitu behar da Xalak eta Laskurainek ez zutela kexurik azaldu. Azaldu zuten kezka, esaten zuten haue pilota ezberdinak izan daitezke, gaur berritan bizi xamarrak iruditzen zaizkigu, eta gero ez dakigu zer gertatuko den. Esaten zuten, botea hartzen badute, gehitxo ibilikote diren, beldur gara. Baina ez zuten esan pilota txarrak zirenik. Esan zuten, pilotak momentuz biziatzekoak baina egokiak direla. Gero, beldur pixat badutela. Zait iruditzen eurentzat ere material txarra litzatekeenik hori, baina gero xeako kontuak horiek, hemen 7 eta 3 aurretik dira. Idoate eta Pascual.
eta hor eramateko pilota, ez du eraman kontrakantxan lan errazik ez da, baina hori eramateko pilota zen inolako zalantzarik gabe. 8-3 hemen apustuzaleek ustez bezala doaz gauzak partida hasieran. Elena, nor duzu orain ondoan? Bai, lehen aipatu dizuegu Errioxar ugari dagoela hemen Bizkaia pilotaleku honetan oso zaratatxoak dira, baina ez pentsa Xala eta Laskurain bakarrik egongo direnik. Hauek ere izango dute eta babesa. Nere ondoan, Saraluzeko zinegotzi badut, Lorea de Castro eta Aritz Laskurainen lagun mina. Lorea, arratsaldeon. Opa, arratsaldeon. Zuek ere urduri edo? Bai, dano gare urduri, ja, partidua hasteko zain. Errioxarrak oso sutsu daude, ikusmin handia sortu du Errioxan final honek, baina Soraluzen ere bai, Lorea. Bai, Soraluzetik bi autobus etorri gara, kotxean betorri da jendia, eta ia gure ahotsa entzuten da hemen frontoian ez Errioxarrona bakarrik. Hirugarrengoan eramango duzu Soraluzera txapela? Bai, espero baietz. Bueno, etorri zarete desente, bera ez dakit, aste honetan aritzekin izateko aukera izan duzu, ez dakit gaur bertan bai, hitz egin duzun berarekin, baina oso gertukoak zarete. Gaur ez naiz egon berakin, hastian ziar bai, eta berak gogoz dao, eta ia gogo hori gero transmititzen dan kantxan, eta danon laguntzakin txapela Soraluz erutzeru baten duen. Eskerrik asko, Lorea, suerte izan. Mi esker. Soraluzeko atzelariak bi final baditu aurrez jokatuak, baina oraindik ez du lehen mailako txapelik herrira eraman ahal izan, eta hemen zuloa irikitzen. Haiek ere ilusioz beterik daude, eta bai, zuloa dagoeneko zulo handia egin da. Handia irikitzen da, gaina atzeko kuadrotan alde handie. Hor Pascual asko zobeto jokatzen ari de, gozatzen agintzen, ezkerra bilatzen, Apraiz ezineen. Hemen aurreko beste partidu baten ikusi ginen, Apraiz ezineen, frontoi honetan atzeko kuadrotan da asko ibiltzen dek. Eta hiruat ere ondo bukatzen da, ondo laguntzen ari zaiok, Orain arte asko gehiago jokatzen. Eta beraz hauze aukera gutxikin. Gero sartuan eta aukera garbik ez ezki izan. Hor ezkerra bilatzen gainea. Eta eraban nagusitzen ari dugu arte. Pascual. Azpitik abartzu zarra. Pablo, oso ezki, oso bigun hor eramaten bakarrik ez, zerbait gehiago egiteko moduko pilota zuen eta txapa gainean jartzen saiatu da, oso gaizkio eta txapara joan zaio. 2 egin eta 3 galdu, Pablo. Apraiz. Ordu aukeran, Idoatek txokora ongi. Apraiz ederki moldatu da hor, zuloa oso ongi ikusi du. Bete beharreko zuloa. Gantxoa. Oia erabaga gaiztotu zaio. Ondo bildudik, ondo altxadik, alture mantzeko eta eskerpa eta sartzea ziaken, pelota gaizto hauen da eramatek iztik izan, Pascualek. Bueno, agian jende askok ez du jakingo, gaurko antolakuntzak Custom Sport enpresaren ardura dela, eta Josarra Garai dela ardura horren arduraduna. Josarra, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, goza erraza ematen du. Ateak ireki eta etorreko da jendea eta partidu ederra dago. Uste dut, ia 100 laguntzaretela gaur lanean hemen. Bai, gutxi gora goera 100 lagun gera, bai. Finaletan izaten dira arazo gehiago eta orduan gehitu egiten da kopurua. Normalean 80 lagun izaten dira eta gaur 100 lagun inguru.
Bilboko pilotalekuak beste aide bat eman dio pilotari, hori ezin daukatu, bestela begira armailak nola dauden. Idea polita izan zen, eta nik uste dut idea gauzatzen ari dela mamitzen. Bai, horrela da, ez? Nik uste dut asmatu gintzala frontoia hemen jartzea eta hain frontoi handia eta ikusgarria egiteaz. Eta gero ikusi dugu, partidu honak ekarri ezkero, erantzuten duela ikusleak, eta, bueno, gu alde hortatik oso pozik gaude, eta, bueno, horrela nahi dugu jarraitu. Eskerrik asko, zuere lazentuko zara, hemendik pare bat ordura, ez dena bukatzen denean. Bai, hori zera. Eskerrik asko. Joserra Garai, Euskadiko Pilota Federazioaren presidente izana, aspalditxo, gero Jaurlaritzaren kirol zuzendari ere bai, eta orain berriz ikusi duzue zer nolako ardurak dituen. Eta hor Miguel Gallastegi gizemea ondoan dituela. Behera bezalako xeak, gizon galantak. Amaika eta 3 aurretik ziren lan erdietan, orain 4 eta 11 Pascualek gora. Ezker Orman garbi izan da gainean. Bost eta 11. Oraindik ere utxune asko, Bai, pelota zale behan duzabiltze. Oso behan du. Hor biharren palko hori behintzat erdi utxitzeok. Agian futbolak zer ikusi izango du. Da, liteke. Txokoa pausatzen hasi da, eta gaizki dabil gaur. Behar zauz ere gaizki zebile, ez dela asmoatzen gai, beste hon batzutan bezala. Oso bigun dabil. Errioxako bandera ugari. Lehen biziko aldiz iritsi da. Goi mailako final handi batera. Binakako finalera. Bikote Errioxar bat, pilotari Errioxarrak lehen ere izanak ziren. Baina bikote Errioxarrik ez. Historikoa da aurten Titinek eta Merinok lortutakoa, eta alaxe bizi dute lorpen historikotzat hartu dute Errioxako jarraitzaileek ere, Augustok eta Davide Gerdietxia. 6 eta 12, orain ere txokoa zaintzera ongi joan da Inigo Pascual, baina orain honetan ez zaio nahi bezala irten jokaldia. Horretzio kendu, bolea sartu sake hori kentzeatik, bere atzelari kentzeko, eta hor motxen oso ondo bukatu dik, beraz hauzek. Xabier, eta ari gara aipatzen behin eta berriz, ez dakit nor, pilotariak urduri xamar daudela, artekariak urduri daudela, antolatzaileak urduri daudela, eta hemen lasai egoteko motiboa, bueno, batzuk bai, baina horien artean Martin Alustizak. Martin, zeuen enpresako bi bikote dira, zuei berdintzaizu, batzuk irabazi ala beste irabazi, eta gozatzeko moduko partidua da, ez da?
Bai, txapela azpen geratuko da eta alde hortatik lasai. Baina, bueno, galtzailea ere azpeko izango da eta orduan horrek ere pena ematen du, baina, bueno, ezberdina da, lau pelotariak etxeko balin badira, lasaiago ikusten da partidua, baina hala ere jaialdi bukatu arte, beti hauten da orkeska hori, nola dijoan jaialdia, dena ondo dijoan, eta bukatutakoan orduan bai lasaitzen geha, baina, bitartean, baina ez, lasaiago alde hortatik, kirolariak gureak direlako. Eskerrik asko Martin, uste dut Elenak baduela beste lagunen bat, eta haiek ze kontatzen diguten, gozatu partiduarekin. Bale, saiatuko geha, gerarte. Bai, Koldo, alaxe da, hau ez dago Martin Alustita bezain lasai, David Merinoren lagunak dira, ondoan ditudanak, Bilar de Torretik etorritakoak, Estefania López, Arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon. ¿Nerviosos? Mucho. Pero ya no queda nada, ya a disfrutar. Se ha hecho un poco larga la espera. No te creas, ¿no? Ya estábamos afuera esperando, llevamos 1 hora y media, pero bien, nos ha apoyado mucha gente, muy bien. Bueno, tú has andado un poco con el tema de entradas, había muchísima demanda, no había posibilidad de dejar contentos a todos. ¿Te ha traído quebraderos de cabeza el tema? Muchos quebraderos de cabeza, pero bueno, hemos intentado sobre todo repartir entradas a quien mejor se lo merecía, a quien más había ido a apoyar a Miguel, a David y a Titín, y así lo hemos repartido. Yo creo que al final todo el mundo está más o menos contento. ¿Tú sí que has tenido oportunidad de hablar esta mañana con David? Sí, esta mañana hemos hablado con David, he estado con él esta mañana en su casa. Cuéntanos. Nada, estaba leyendo el periódico tranquilo, le he ido a dejar la bolsa para dormir esta noche, allá estaba bien tranquilo, desayunando con su madre y ha hecho que nos lo pasemos bien, que disfrutemos por él. Pase lo que pase, lo vais a celebrar porque es como para celebrarlo. Lo vamos a disfrutar de todas formas porque para nosotros es campeón. Titín y él nos han ganado ya esta noche a todo el mundo. Nos sobra. ¿Vais juntos después a celebrarlo? Sí, luego cenamos todos juntos en Logroño. Muy bien, Estefanía, que disfrutéis, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Eta batek bat bikote gorri oso gaizki joatzen ari hemen, Lehenbiziko partidan, bai, oso lanka eskarra egiten ari da bikote gorria. Pablo erremate politen bat egin du, baina pilota asko galtzen, pilota erraza gainera, eskukoak. Pascualek, eraman. Txokoan utzi eta bigarrenean jaso du. Idoate atzerak azetorren. Eta Pascuali eskatu ere egingo ziola pentsatzen dut, baina Pascuali kolpea tira egin dio. Larri baina eraman. Azkenean 9 eta 13 eta hain gaizki jokatuta ere hortxe daude 4 tantora. Oso pelotaka gutxi gainea, 13 eta 9. Enbeste tanto jokatuta 200 pelotaka da. Eta ez digen gantzatzen partiduk, ez orain arte. Faltadik zerbait. Badakizue pilota zaleok gaurko final hau ikusten Euskal Telebistaren lehen katearen bitartez ari zarete gehienok, baina ETV sat eta internet bidez ari zaretenak ere ez zarete gutxi. Badakizue partida lasai ederrean ikusteaz gain, partidak eta nagusiki final handia lasai ederrean ikusteaz gain, mezuak ere bidalditzak ezuela, nagusiki albaldin baduzue eitb.comen bitartez bidaltzea hobe. eitb.comen sartu, kirolak zuzenean, eta han iruzkina idazteko aukera izango duzue. Eta guk ahal dugun neurrian aipatuko ditugu. Eta Twitter bidez edo bidalizkero ere moldatuko gara nolabait. Twitter bidez, lehentxeago Aspeko prentsa arduradunak bidalitako mezu bat jaso dugu. Gure 2000 jarraitzaileei gaurko egun berezian agur bat bidaliko? Nola ezpa? Twitterera eta sare sozialetara iritsi berri xamarra da, baina dagoeneko jarraitzaile asko ditu Aspek.
Eta Asperen jarraitzaile hori ez gain, Asegartzek dituenei ere, Asegartzek ere mila pasatxo behintzat. Denei eskuminak. Apraizi baztertu egin zaio, Jaso. Eskuinka da ederra Inigo. Apraizek eraman. Idoate, pilota ona, Ormabikoa txapapera. Oso pilota ona zuen. Berasaluzek 5 egin eta 5 galdu. Idoatek 3 egin eta 2 galdu. Eta 3 horietako bat, sake eramangarria gainera. Xabier, eta gaur Botillero lanetan arituko denetan bat, bietan bat, Joaquín Plaza dugu. Eta Joaquín Plaza mentxe, nire ondoan dut. Joaquín, Arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, buenas tardes. Bueno, la afición ayer en el Abrit, impresionante. Hoy, la afición riojana, seguro que también impresionante aquí. Bueno, ayer la verdad que las aficiones de los 4 estuvieron impresionantes. Parecía un Interpueblos, pero en profesionales, daba gusto. Las 4 aficiones estuvieron estupendas y bueno, creo que fue un partido muy bonito y muy grande para la pelota. Hubo una especial dedicación de Cecilio para ti. Sí. No, bueno, Cecilio él dijo que se lo dedicaba, no quería dejarse a nadie, que se lo dedicaba a toda esa gente que ya sabe, ¿no? Bueno, nos dimos un abrazo al final, bueno, normal, estamos muchas horas juntos, pero no, yo creo que Cecilio esto se lo tiene que dedicar a sus padres, a la gente que le apoya permanentemente. Yo convivo con él a diario y ya sé cuáles son nuestros temas. De todas formas, muchas gracias. Joaquín, bueno, hoy tenemos un partido importante, muy importante. Se suele decir que para la afición riojana, pero yo creo que es importante sobre todo para Augusto y para David y para los otros 2 oponentes, ¿no? Sí, bueno, yo creo que especialmente hay 3, quizás Sala ya haya ganado más campeonatos, Lascurain no ha ganado ninguno, es un partido muy importante para él. David tampoco, es un chaval joven, no llega a 2 años en profesionales, una progresión total, y Titín, pues como decíais por ahí en los medios, no había ganado nadie un campeonato a su edad. Por lo tanto, muy importante para todos, muy importante para la afición riojana, porque es la primera vez que llega una pareja, y yo creo que para la afición en general, porque lo importante es que sea un partido bonito, que llegue también otra gente a las finales, y que levanten estas pasiones que están levantando estos partidos, ¿no? Pues nada, si puedes, que goces el partido. Gozaremos, dentro de lo que se sufre también es gozar, porque para eso trabajamos, para vivir estos momentos. Gracias. A vosotros. Joaquín Plaza, gaur berriz ere Botillero lanak egingo ditu, gaur gainera salbuespen gisa. Orain arte bikoteriak enpresa berekoak izanik etzen aholku emailerik izaten, baina orain honetan pilotariek eurek eskatuta gainera. Nahi ondo ditzata gaina. Niri ere, bai, zergatik ez ba. Bestela beharrezko balin badie final batean da beste partidutan enpresako dienen zeatik ez ba. Horixe ba. Hemen azkenean badirudi batzuetan pilota enpresen kontu hau futbolean bezala bizi behar dugula. Pilotarien jarraitzaile izan beharrean, enpresen jarraitzaile izan behar dugula. Edo batarena, edo bestekoa, izerraiz aspekoa, ala asegartzekoa. Eta nik uste gehienei hori bosta xola zaiela. Eta bestelako zenbait gauzatan ere ikusten da hori, esate baterako. Enpresa berekoak baldin badira bi bikoteak, enpresa hartako intendenteak jarritakoak izaten dira pilotak, ez bi enpresak jarritakoak. Zergatik hori ere? Piskat enpresak eta emoztu dienik ustez, askotan pelotarik bebenetako Botillero batekin baino gehi etorritu, kuadrileko laun batekin da... Kuadrileko laun horrek igual jakingo zin pelotan gainen, baina beste atutan kasu atutan ez da... Nik uste alde hortati bai piskat. Ez di esaten Botillero bate profesionala behaunik, baina... Jakin beharrik.
jakin behar pelotan gainen. Binakako txapelketan buruz-buru desberdina izaten du, baina binakakoetan beti enpresako teknikoak izaten dituk aholku emaile. Eta enpresa bereko bikote iritsitakoan, ezin, bati tekniko bat jarri, bati alustiza eta bestiari etxaniz edo bati Salvador Bergara eta bestiari Gartziari nota orduan, zitean egiten, baina, ekarri konfiantzazko norbait, eta orain honetan gainera, Laskurainen beraren eskaria izan zuen, eta bestei ongi iruditu. Logroñon ikusi baitzen, botillero ofizialik izan ezarren Joaquin Plaza antxe zegoela botillero lanak egiten, botileroa egoten den aulkitik metro terdira, eta orduan, zergatik hor disimuluan ibili, eta txartel gorria ikusitako futboleko internatzailea bezala hor sarearen bestaldetik. Jarri bakoitzari gustoko aholku emaile bana, eta kito. Apraizek, erki atzeratu du, hemen dator Idoate Giaso! Eta Pablo Geztu barkatu. Amaika eta Amasei eta Elena Azpeitia uste dut orain honetan lapurtarren bat duela ondoan, Xalaren jarraitzaileren bat, aurrera Elena. Bai, lehen izan dugu, Errioxarrekin hitz egiteko aukera, baita Aritz Laskurainen lagunekin ere, baina ez pentsa, gaur Xala hemen bakarrik egongo denik. Jean-Pierre, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Xala ez dela bakarrik egongo hemen Bizkaia pilataleku honetan gaur. Hori zeu getzetz. Gure etorri gira handik eta hori zeu, ez da bera ez. Ondoan Errioxarrak daude, oso zaratatsuak dira, eztarriak berotu egin beharko dituzue, zeuena animatzeko, Jean-Pierre? Gu biztu sobera animatzen, gu pilotartxeale gara, eta gero, hemen badago beste giruat, futbolekoa duzakizek, baina gu tozen gira partidaren ikustera. Eta gero kantuan ibiltzera, irabazi ezkero. Kantuz ez dakitez. Ze gertatuko da, nola ikusten duzu Jean-Pierre gaurko finala? Pentsatzen du Xalak irabaziko duela. Haren esku, ez, dago neurri batean gaurko partidua. Uste dut aregin behar dila diferentzia, pentsatzen du baietz. Ondo ekingo aldio partiduari, pixkat hor dago, koska, normalean kosta egiten zaiolako sartzea neurketan. Ez dakit hori, agian ongi sartiko da, eta uste dut irabaziko duela, bai. Eskerrik asko, Jean-Pierre. Jean-Pierre Txart jauna, Xalaren jarraitzailea, inpartziala esan digu, ez dakit hori izango izango denala, baina hor ondoan dituen, beste pilotazaleen ondoan, patxadako gizona. Ikuste atorriala, Keinu, Apraiz, ez du behar bezala aprobetxatu, alere bederazian baztertu. Behar bezala joa ez da izan, baina bitar dite jo baitu, eta gero aukera izan du Pablok, eta 12 eta 16. Xabi Egurenek mezua, arratsaldeon. Titine irabazten baldin badu binaka txapela lortzen duen zaharrena izango alda. Alaxe da, Xabi. Julian Retegik 42 urterekin irabazi zuen binakako azken txapela. Eta Titinek 43 baditu jada. Baina binakakoa izango ge. Binakakoa. Lautarriko txapela 43 urte indageo irabazi baizun, Julianek. Titinen aurka. Alere markarik handiena nik ustea tano hirugarrenarena dela. Ark 42rekin buruz-burukoa irabazi baizuen kantxa osoan, eta hori beste kontu bada. Oso bestelakoa. Eta gero, eta Merino gazteena, ez Merino gazteena, inola ere ez, gazteenetako bat bai, baina Ruben Belokik 20 urterekin irabazi zuen. Apraizek atzera. Askolek ez du eraman. 13 eta 16, beti atzetik. Baina partidun sartze bai eta ditu pixkana sartzen, arrisku ikeragarri zauke gorri izateko. Asko gustatzen dek. Gorri partidu hau, baina oso gaizki jokatu eta horreati atzeti bilituk eta baina arrisku ikuste zaiok.
Eta arrisku horren seinale artekarien oiuak lehen isilaldia izan dute, baina orain berriz ere ozen eta ugari ari dira. Horrek esan nahi du, bi tantura etorri direla gorriak. Bi tanturen aldea besterik ez. Eta dirua gorri. Bat eta huts urdinak irabazten hasi dira, bana, bi eta bat urdin, bina, gero alde handiak izan dituzte. Iruatek eta Paskualek, 11 eta 3 lan erdietan, baina aldea pixkanaka, ia osorik jandiete. Bi tantu falta osorik jateko. Paskualen erantzuna ona. Eta hor atzeraka atera du. Ez da git. Pablo eman dion ondia, edo ido bat ez egoen lekuzkanpo. Bai, hor eskubikin, jona izan duik eta atzeak eta pilatu intzaiok, baina... Pablo Berasaluze. Sake gurutzatua erdi-erdira irten zaio Paskuali. Arazorik gabe eraman du, Pablo gozo gaizki utzi. Gozatu gabea Idoaterena ere. Paskual. Erra pilotaka da, ezker hor mara gainera. Eta tanto, horrek merezi zuen tanto izatea. Oso eskuinkada ona izan da. 17 eta 15 turbildu bai, baina harrapatu ez oraingoz. Gaurko ontan epea da, jera laukoten ondona irutzizatak, ez dik asko behar, baina... Besteen artean nabarmentzeko, esan nahi duk. Bai. Atzera inigo gau ere, ederra, bizi. Zerpat esartu, gainea. Eraman, Aparaizek. Idoate. Besokakoan ireki, baina ez behar bezala. Bolea luze. Erki berriz ere Galanta mantzeo, eta ezkerpa eta bilatuz gainea, Asko jokatzen ari da. Eraman, Aparaizek, nahiko egin du. Txokoan efektu ondiarekin oso ondi, oraingoan bai. 18 eta 15. Bile gutxi xamazutek, baina pelotoi bile juteko azin, Idoatek. Ganchoa ona, eraman, Pablo Capraiz, bolea zongi. Lautik aire sartu da Pablo atzerariari laguntzearren gehien bat. Barruan. Gora, bai. Honek jo ere oso goitik egiten du, baina... Gehiegi arrotutako pilota. Bikote urdinek gaizki jokatzen, gaizki. Gorria, bai. Galtzaile, beraz hauzek erraztasun handik eman dizkik eta Praizeke gutxitan nagusituek, ezkarrak indal pelota ezin kendu zibiliek, eta Paskual latzeko kuadrotan askoz gehiago jokatu dik orain arte. Apraizen azken eskuinkada loratua. Errepikaturik.
eramateko sakea. 20-15. Luze, eraman Apraizek oso ongi oraingoan. Pascual, atzean askoz gehiago jokatzen ari da Inigo Apraiz baina. Hori ere baztertu. 21-15. Labur, Elena, nor duzu ondoan? Bai, ondoan Jose Antonio Ardantza lehendakari ohia dugu. Jose Antonio, arratsaldeon. Baita, zuri arratsaldeon. Berriz ere Bizkaia pilotaleku hau horrela ikustea gustu ematen du. Bai, benetan, gustu ematen da, bai. Oso giro ona ikusten da, eta, zer ikusten dugu. Sekulan ikusi gabeko finala, protagonistei dagokienean, baina itxura oso onekoa. Bai, ni pentsetute baiez, oso onekoa. Nire ustez eta gehiago, nik ustean duen beste batzuk egongo zirela finalean. Baina beti ondira Nafarrak aspalditik, ez da? Ongoen ez dago Nafarrak, ongoen dago Errioxakoak eta Iparraldetan eta Gipuzkoarrak. Orduen oso politia izango da, ni pentsatu benetan politia izango da finala. Hori espero dugu. Badu meritua, Titinek, 53 urterekin berriz ere final batean. Benetan dut meritu handia, zehalako sasoiakin, ikusita gainera gaur egun frontoietan eta nola mobitzen den pelota, ze askartasunarekin eta ikustea 53 urteko gizon bat mobitzea eta horan ibiltea meritua du. Horren nahi dauzan, zaindu egin dela asko. Eskerrik asko, Jose Antonio, gozatu. Zondo. Jose Antonio Ardantza lehendakaria, gaur ikusleen artean lehendabiziko partida amaitu da, 22-15 irabazi dute Idoatek eta Pascualek, guztiz merezia izan da gainera bikote urdinaren garaipena. Pascualen lanean oinarritua, baina Idoatek ere txukunantzean lagundu dio Abarzuzarrari. Apraizek ongi jokatu duenik ezin esan, baina Berasaluze baino hobeto, bai, nik uste gaur eskasen ibili dena bera izan dela. Batez ere oso biun ibili da defentsan. Eta ez da gaur aspaldi honetan ikusi dugun Pablo handi hori izan. Eta estadistikak eskaini aurretik oraintxe irten dira kantxara 4 protagonistak, ala 3, faltako da harein. 3, bai. Bai, zaratari gaundiena orain izango da. Gazteena irteten denean, ikusiko duzue. David Merino falta da hemen. Partida... Hemen da David Merino. Uste baino laburragoa gertatu gote zaio, berandu xamar dator. Hemen da David Merino entzun. Txistu, txalo, oiu, denetik bada hemen. Hau esek izango dira gaurko protagonista nagusiak eta laster eskainiko dizuegu. Partida hau, 12 minutu beharko dituzte. Berotzeko eta ekiteko. Iragarkiei tartetxo bat egin aurretik. Ikus dezagun zer nolako estadistikak utzi izkigun lehenbiziko norgehiagokak. Pablo Berasaluzek 8 egindako izan ditu. Sakez bat, dejadaz bat, airez 5, moztuta bat. Galdutakoak 5, 4 erasoan bestea Garbia. Idoatek eginak 7 izan ditu, sakez 2, dejadaz bat, airez 3 eta moztuta bat. Galdutakoak 2 erasoan bestea Garbia. Eta atzelarietan Apraizek egindako bat, atzean, hasieran, Berasaluzeren keinua aprobetxatuta. Galduak 5 pilota Garbi izan ditu, Pascualek berriz eginak 5, dejataz bat, zabalean beste bat, atzean 3. Galdutakoak 2 izan ditu, behartuta galdutako beste bat. Beraz, gaurko final handia jokatuko duten 4 mutilak jada berotzen. Alde batetik, Gorriz, noski, jokatuko dutenetako bat buruzburuko txapelduna delako Xala eta Laskurain, bestetik Urdinez, Errioxarrak, Titi 3. eta Merino 2. Eten alditxo bat egin eta bere alaxe gaituzue berriz ere. Zuzenean,
Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Entzuten. Fernando. Pintxatuko mesedez. Vale, ondo zio. Bueno, orduan, Fernando, orain bi bideo, lehen da bizi, edo bat gehi bi, nahi deken bezala. Bat gehi bat. Lehen biziko bideoa, Errioxarren iritsiera. Bai? Zer da, bideo osoa ala ofa? Ofa, bale. Eta bigarrena, bi korte, lehen da bizi Merino eta gero Laskurain. Bale, ba.
6ak izateko segundu gutxi batzuk falta, zuzenean gaituzue Bilboko Bizkaia pilotalekutik eta lehen hemen burrunda handia baldimazen, orain are eta handiagoa gehien bat, Erriexarrek ekarritakoa, final handietan sekula sartu gabea zen, orain arte denborarik ere ez du izan, bigarren txapelketa izan du oraingo hau David Merinok, eta iaz 4 hoberenetan sartu zen Irujorekin, aurten 2 hoberenetan, eta Errioxarrak asko behintzat autobusez etorri dira, eta iritsi direnean hartutako irudi batzuk baditugu, gure lankideek hemen prezintatutako kutsa duzue, hortxe dira bibikoteek hautatutako osteguneko pilota aukeraketan hautatutako 6 pilotak, eta ikus dezagun bada Errioxarrak autobusez iritsi direneko unea. Pozik iritsi dira, ez dakigu oraindik ere poz handiago itzuliko diren, ala burumakur, baina etorri oso animatuta, itxaropenez beterik, egun pasa oparoa izango delakoan. Bueno, ikusiko dugu nola irteten diren gauzak, eta ze bikoteen azkenean irabazlea Errioxarrek osatua, ala Lapurdiko aurrelariak eta Gipuzkoako atzelariak osatzen duten. Iritsi direnean atzelariak ere harrapatu ditugu. Ariz Laskurain, 3. finala jokatzera etorri da, David Merino berriz lehen bizikoari aurre egitera. Eta biak harrapatu ahal izan ditugu, eta hauesek dira eurek egin dizkiguten adierazpenak. David, después de años preparándolo, ha llegado el día grande. Sí, la verdad que sí, ¿no? Que para mí es un día hoy que no esperaba llegar, bueno, todo el mundo sueña con él, pero bueno, la verdad que me ha llegado pronto, no sé cómo, pero la verdad que estoy súper contento, feliz por estar hoy aquí, muy ilusionado por cómo, esperando que salgan las cosas bien y ojalá pues después de aquí a 2 horas pues estemos más felices todavía. ¿Cómo estáis? ¿Qué querido? Bien, de momento tranquilo, ¿no? Con los tablos como todos los días, la semana la hemos llevado tranquila, bueno, hoy ya sí que se empiezan a notar los nervios más que la semana que los días anteriores, pero bueno, ya estamos otra vez ya preparando, esperando que espere, que empiece el partido y la verdad que con ganas ya. David, suerte. Vale, muchas gracias. A ti. Bueno, Aritz, ze gorputzaldi ekarri du hain garrantzitsua den partidu baterako? Bueno, ondo, momentu espatxada, ez dagoak ipintzen, eta bueno, ja laster berotzeko ordua belduko da, eta, bueno, sensazio onak. Egun handia da gaur. Bai, bueno, binakako finala, eta partidu politxe guztu geratu dela, eta aberla Europartio matitzen duen, jendia gozatzen da ben, eta bueno, bakoitza bakigu zeinek irabazi nahi da ben, osek hori ez dut esango. Xala, nola ikusi duzu? Bueno, ondo nik usteot. Aste guztian da oso ondo entrenau da, eta nik usteot konfiantza zeltzen dela finaluntara. Zurte izan. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Hori esek beraz, bi atzelarien adierazpenak, pilotalekura iritsi eta galtza zuriak jantzi bezain laster. Ariz Laskurainek, Josan, ja urte batzuk bazera matzak profesionaletan, 10 urte dagoeneko 3. finala badik, horrek ez zago sekula jakiterik, batzuetan esperientziarik gehien duena egoten du urdurien, baina normalean behintzat ematen dik, halako temple bat edo konfiantza bat edo egoera kritikoei aurre egiteko zerbait ematen dik, baina David Merino gere erakutsi dik plazagizona handia dela orain arte behintzat, berea eman izan dik egunik garrantzitsuenetan ere. Bai, nik uste ofizioa importantea ala eta urtekin ikasitiala eta jarritiala, eta nik iruditzata dudik etzogea bai Xala, bai Laskurainek normalen bere emango bela, behin ez da jakinen final baten baino. Eta Merino berriz ala erakutsi dik, txapelketa ikusgarri indik, partidu haundi gogatu izkik, eta gaurko honen pelotarik presioa montatzen da oso gazteik aztetxuk, txapelketatan da, ja 10-12 urteekin aztetxuk, maila guztietan hor goien ibilie, final asko jokatuik eta nik uste alde hortatik jarrita, hola, gaurkoare behantzat espeziala izango, gaundi izango, baino nik uste bai gaztetxotan, bai afizionotan partidu importante asko jokatu dula Merinok eta alde hortatik
eman gaula. Ikere gakoa Xalaren jokoan egongo dela uste alduk? Bai, nik uste gehienok, baldakiz, nahi iruditzen txapelketa ona ingabe Xalak, Laskurainek asko jokatuik, baina Xalak txapelketa ona ingabe, suerte dezentekin, baina alata guztiz ere, suertekin bakarrik iztek izisten final batea, eta horrek esan nahirik, ondo jokatzea bali madu Xalak, diferentzi markatzea pelotaria dek, diferentzia handi markatzea juna, goi mailako pelotaria dek, eta urduan beak ondo jokatzea hau, Xala handi bat ikuste hau, beak diferentzi markatu lezazkela, eta urduan partiduko kakoa hundinetakoa do izan laikela. Pilotariak dagoeneko hor dira, epaileak lagun dituztela kantxa erdirantz abiatzeko prest, artekariak berriz, jo eta su. Bai, lehen esan duguna, dirua parean dago, eta horre hasieran ekartzen duena da mugimendu asko. Eta, bueno, pilotalekoa goraino beteta dago, eta artekariak ere uste dut gaur lan asko izango dutela. Orain arte behintzat ozen ari direlako, eta ea Aitor Zubietarekin hitz pare bat egiten ditudan. Aitor, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, esan zizuten, egingo alde guzu botellero lana, baietz erantzun zenuen, eta orain ardura pixka. Bai, beti, tentsio puntu hori beti duzu, baina, lagunek hola eskadutako zerbait, beraiek ala hobezela pentsaba zuten, nik gustora, ez? Ondo daude mutilak? Bai, oso ondo, nik uste asko oso mentalizatua dago, eta hip jokatzeko askokin, ez? Sentio horretan nik uste sartuko dira partiduan, eta giro honekin, nik uste ziur partidu nahiko dutela. Suerte izan zure partetik ere. Ba, eskerrik asko. Aitor Zubieta, Xala eta Laskurainen botillero gaur. Xalak Aitor botillero zuela irabazi zuen. Buruz-buruko txapela ere. Eta Laskurainek ere tratu ona dauka Aitorrekin, eta bien artean Zubietarrari proposatzea erabaki zuten. Errioxarren kasuan berriz gauzak argi zeuden. Joaquin Plaza izango da. Beti bezala, euren aholku emaile, oraintxe elkarri bosteko eta besarkada bat eman diote. Bi botilleroek. Hor duzue, Aritz Laskurain. Merino gaztea, Irribarretxu. Irudi horietan ez du ematen, oso urduri dagoenik. Gora begiratu eta ikusten duenaz arro dagoela ematen du. Ekarri duen jendetza, sortu duen giroa, piztu duen ilusioa. Txapa airean, lehenbiziko sakea, Urdin. Hitin hirugarrena emango dio hasiera gaurko finala hundieri. Gaur irabazten duen atzelariarentzat lehenbiziko txapelduna, lehenbiziko txapela izango da, txapeldun berria izango dugu, hori ziur. Eta gaur irabazten duen aurrelaria, ja historiako haundienen artean sartuko da, binaka. Txapeli gehien dutenak. Julian Retegi eta Aintion Maiz dira, bosna dituzte, gaur irabazten duen aurrelariak laugarrena izango du. Horra Joaquin Plaza. Atzo Ceciliok beste batzuen artean Joaquini eskaini zion txapela. Txapelketa bikaina jokatu dute promozio mailan. Jon Jaunarenak eta Cecilio Balgainonek atzo 22 eta 14 menpean hartu zituzten Olazabal. Eta Larrinaga gero denborari baldin badaukagu izango dugu. Badugu asmoa, ez dakit denborarik izango dugu, baina asmoa badugu atzokoaren laburpena. Onaurkiak sartzeko eta Josean bikoterik onena horixe izan du. Finalean ere nagusitu egin zituen eta aurretik ere, aurreko bi faseak kontutan hartuta ere bikoterik osoena onena
distirarik handienekoa Jaunarena eta Cecilio gozatua izan du. Bai, batipat, hoi zagonik dira, velozidadea, pelota eman, urre, sasoia, dena erakutsi eta gaina Olazabal larrinak bikote bikaina osatu baino bikoten aurka ez oso nabarmen galduizki partidu guztik. Nik uste ben velozidade katzeak apiskatzea ditula ezin jarri zibiliela. Beak gutxi haustei asko zen pelota jaundik izanagatik gutxi haustei eta urduan beti ezin ibiza dituk bikote honen aurka atzo ikusi duen. Segundo bat bakarrik, Xavier, ipintza, artekaria, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Mordi. Ze diru daukagu? Dirua parparrian dago. Oale, gertatzen da, Riogano asko dola hemen eta danak urdin nahi dugu eta orduan pizkan flakan da, baina betzat dirua manteni dute dugu. Han asko egin? Hore, azkarrik asko. Elizaso, ipintza, Zestoar artekaria eta irudietan Michel Puyet jauna duzue. Biarriztik etorria. Eta Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusia zuen ondoan. Hasi da 2012ko binakako partida nagusia, final handia. Titin erasoan eutsi xalak. Merino, bostetik atzera, erdi-erdira. Bederatzi terditik, Jaso Laskureñek. Bolea gaiztoa eta tanto. Ongi iritsi da Laskurain, baina pilota azpi-azpietik zegoan, etzen erraza horri eustea. Hala bildu beharreko bere pelotea. Eskarpa eta ondo eta zaio oso ondore. Eta altxa berrekoa, bildu beharrekoa. Josean, gaur berritasun bat badiagu, 11 aldiz aipatutako kontua, sakez egindako tzat apuntatzen direla, gure kasuan eta beste komunikabide guztienetan, sake guztiak, sakearen bitartez egindako guztiak, eramatekoak izan zeinez, gaur lehendabiziko aldiz bereizi egingo diagu. Sakez apuntatutakoak, merezi dutelako, eta gainerakoak, errestoan huts. Oso ondo jutz izatak, Bueno, sakek indakotzat apuntatu izan dizkio eta asko ez baitie indako, galdutako baitie. Eta historian beti alaxe apuntatu izan dira komunikabide guztietan, garai bateko egunkarietan ere sakez hainbeste eta han ere izango ziren. Eraman beharrekoak makina bat, bueno, geu izango gara berritasun hori bereizketa hori egingo dugun lehenbizikoak gaur bertan hasita, binakako final handian hasita. Eta hor Titinek punpalaster ezin izan du eraman. Hain ondo modlatzen jokaldiaten, baina ranketa etorri zaiok eta ezin zehatu. Atzereko ez usten harrapatu baitu gaina. Gustu iritsiek, hori esen dago pelotorta, xala eta gaizkiko eta denbogin eman gabe amketa juntzaiok. Halare oso ondo moldatutzen deko Titin pelota klasioetan. Biak ere eramatekoak iruditu zaizki, Laskurenena eta Titinena. Zenbat eta oso zaila dituk, baina Titine artista pelotoetan. Baina atzer xamarrean hartu behar izan dik, Leku txarren hartu behar izan dik. Borea Felices Lópezen mezua, desde Laredo, aupa Titini Merino. Miguel Arretxeak berriz, Parisen eguraldi ona, baina pilotari begira. Ea gorri egira bazten duten. Jose Luis Bilbao, Bizkaiko aldu nagusia, partidari begira. Arrantza lehendakari ondoan duela. Eta Aitor Zubieta. Hau ere botillero aktiboa da oso, ez aurkian geldirik egoten dena. Eta xala urbildu zaionean. Zuntzenean joan da arengana. Eman beharreko aholkuak ematera. Miguel Gallastegi irudien eskuin aldean. Oraindik ere gizon larden askoa.
Xalaren lehen sakea. Erdi-erdira, bederatzitik, erantzun Merinok. Eta Titinor kontraerasoan saiatu da, efektuarekin. Jokaldi gaiztoa zijoan, baina txapa jo du, goiko ertza. Buruz-buruko txapelduna. Titinek boleaz erantzun dio. Eraman olabait, If. Atzera Xalak. Merino. Bederatzitik, Eraman. Bederatzit erditik orain. Ifek atzera egin behar izan du. Aztertutako pilota, Eraman, atzelari Errioxarrak, Lasku, lauterditik, ederra pilota gara. Ederra. Jaso Merino. Xala. Unpalaster jaso Titinek, hori ere etzen erraza. Atzera Ifek. Gantxoa. Atzera Titinek. Erki bi atzelarik gozatzen, duike, pelota urrutik hartzen, eta Xala ondo hasiala ematen diz, baina arte Titini berriz ezin asmatuz, zertan, baina hasi bakarri egin gaitu. Hor Xala ondo haidek, batzutan luzatzen, bestetan erdi hor bintartea moztu nahien, eta pelota ondo mugitzen haidek. Ongi leskurain. Oso ondore, bi atzelarik, Baita Merino ere. Aritz, pilota gara, bikaina. Oso ongi erantzun dio Merinok ere, kendu. Asku, seitik, astindu eta 8 erdira. Xalak sartzeko modurik ez. Dotorea izan da. Benetan dotorea. Ados jaun Andreo, gados. Bigarren berdinketa, hor duzue. Lehenbiziko bietan ez du asmatu, baina hau ez dako kiltzen. Titinek ez daki bestela jokatzen. Beti erasoan. Eta hau oso ona izan da. Xavier, ondoan Miguel Merino du, Daviden anaia. Miguel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, el partido no ha hecho más que comenzar, sensaciones. Bueno, está siendo un partido peloteado, muy largo y pues eso, yo creo que así va a ser de exigente todo el partido. Los zagueros han empezado bien. Sí, han empezado a un ritmo muy fuerte y eso, a ver si aguanta más mi hermano que la Escuray. Es que ricasco, Miguel. Vale, gracias. Titinen sakea. Eraman Laskurainek. Terditik, Soraluzeko atzelaria. Zazpi terditik Merino. Ezker Ormarantz. Titinek txokora. Xalak igarri egin dio eta oso urruti jarri du pilota. Hori da ezkerra. Hori da ezkerra. Berriz ere, erraztasun eta motorezia. Eta gainera bazterretik bazterrera. Pelota ikusgarri jotzen nahi den, Laskuain, asko gozatzen da nola, nun jartzen nahi den pelota, Orain ere ze erantzun eman dio Merino, eta beti ezkerrez jota ere, beti ezker dantz, askotan behintzat. Beste, hainbat ezkerron ere ezagutu ditugu, Ladis Galartzaena ikuskarria zen, esate baterako, oraindik ere brillu gehiagokoa nahi baldin baduzu, baina arpilota
asko ireki egiten zuen posturagatik. David Merino berriz, ezkerrez ere, ezkerron Marantz pilota asko jotzen du. Titinen bolea. Merino. Xalak ez du orain honetan ongi jo. Eskuinez atzera. Atzera goi baten ez dio utzi treziotarrak. Xalak ireki. Txartzat eman dute. Txartzat eman dute. Ez, bai. Txartzat, bai? Nik barruan izan dela uste izan dut. Xala orain konturatu da. Nien neu ere harrituta nengoen, Xalak ez dute protestarik egin behar. Niri zuzenean barruan iruditu zait, gero ez da zer izango zen. Hor, aldu egiten dugu. Beste errepikapenik ez aldugu, lankideok. Hemen. Barruan, esangonik epaia, hoi ikusitare, dudekoa, balite ukitzare, Ez dakit hor errepikapenak zalantza hundiagoa utzi dizkit. Hor barruko kantioia ukitu duela esango nuke. Baina tira, hor errepikapenean gure ikuspegi berbera duzue eta ziur aski denon ikuspuntua ez da. Ladiz galartza dut hemen Xabier barkatu hitza, hola, lapurtzea, Ladiz, arratsaldeon. Bai, berdin. Itxura polita hartu du partiduak, lehen da bizi Titinek eta atera duten pilota bizi zamarra itxuraz, baina pilota hau, orain jokatzen ari den hau, polita da eta pilota politarekin. Eta lo pilotari hauekin partidu ederra izan daiteke. Bai, alaxe da, Titin eta Merino atzen den pelota da, bote handiko pelota do. Pelota nahi jentek eta beste pelota nahi gehiago gustuan zae, pelota nahiko pelota do bestea. Da partio ongi hasi da, eta nire uste dut partio asko gogortuko dela. Gero ez da erraza izaten olako final handietan ondo hastea lau pilotariak. Ez toke errexea, baina, ja oitota zaik eta, normala da, eta partio nire uste dut erregalok eta aurren gutxiko atuko dira. Hasieran partio gortzea jongo dira lauek eta alaxe izan da. Zerrik asko Ladiz, pasatu. Ladiz Galartza. Garaibarko txapeldun handia. Bolea zerantzun Xalak, nahita irekiz. Hor ere sartu eginda Titin. Atzera honek ere, eta bizi. Eutxi Lasku. Bexamarretik Titinek ireki. Gantxoz. David Merino. Zazpiterditik, Geharki. Osongi Laskuren ere. Xala ahal izan duen moduan sartu da. Ezker hor Marantz berriz ere Davidek, eutxi Lasku, Geharki. Bete-beteko partida ikusten ari gara. 116 pilota dagoeneko denera. Titin, bizi, eraman Xalak. Atzera Lasku, Sotamanoz ongi. Erki moldatu da. Daviden ezkerkada. Zaio behar bezala sartu eskuan Titini, atzera Xalak. Partidu asko gortuko ala irutzetan nahi Galartza bezala bat bikote urdin, bikote gorri, Xalare askotan, Titinek ez joku egitek, askotan. Bera ere alduen neurrian ari duk, atzera jotzen. Luzatzen eta gogortzen da, nahazten da, launtzen da. Oain arte errematen da sartuan ez dik egin asmoatu, ezker gantzotu da, baina betiko nahazten aidek, eta bai, aukera pelota hona ikusi du, hor botea eta atzea pelota gamatu hona jotzune. Baina bere joku ez den normalen, botea eta jotzekoa eta atzelari kastigatzekoa. Xalaren txapagainekoari erantzun Titinek, Laskuk laut terditik atzera ezkerrez. Aztertu gintzaio Xalari. Nahiko alanekin, David.
Atzera Laskuraine. David Merino, 9:04 eutsi, erki. Lagundu behar, Erdixalak hor pixka botea partidu gogorra izango eta... Erra. Titin. Txokoan ederki pausatu du, oso ona. Oso erremate ona. 4-2. Lehen da biziko aldiz, 2 tanturen aldea. Atxeden ofizialik ez dute eskatu. Baina zentzurra freskatzera etorri dira. Lau pilotariak. Pello Urreiztik. Trentotik, Italiatik bidalitako mezua. Epa Xavier, Trentotik, Aupa Xala eta Laskurain. Esarkada bat familiari eta Garaziri Iñakiren partez eta nire partez nire familiari. Eman daba, oraintziak, Pello. Eta zeuretzat ere bai. Trentoraino. Juan Carlos Bustillo berriz, desde Colindres, Aupa Titin y Merino, dio. Begira, armailetan zerolako giroa dagoen. Atxeden igartzen ez duen abes batza ekarri dute. Bilarde torre ingurutik. Bai, baina tantoa jokoan denean isilik egoten dira eta hori da benetan ondo animatzea Atzola Briten bestelako izan zen. Pilotalekuko oiturarik ez duen eta kirolau ezagutzen ez duen jende asko joa eta baita horrelakoetan jende berri asko. Keinu Titinek, atzera, Merino, ezkerra Ormarantz, gaizto, Laskurainek eraman nahikoa egin du. Eta gero Titinek eskuinez. Ezin gehiago egin. Merinok jaso, erra, zazpitik, Atzera Xalak, ean oraino doan hau. Errebotean eurtu du Merinok, eta bikain erantzun dio goiko posturan ere. Ezker zoragarria baitu mutilonek. Eta orain eskuinez begiran on jarri duen. Begiran on jarri duen, eta tantoa berak egin gainera. Hasiera ikeragarri, tanto hau ikusgarri jokatu da. Ezkerrez eraman dituen pilotak eta gero eskuinka da hori zer izan da. Eta ezker Orman sartu eta tantoa urdin 5-2 lehenbiziko etenaldia eskatu du Aitor Zubietak iragarkietaragoaz. Bilboko Bizkaia pilotalekuan 5-2 aurretik dira. Titin hirugarrena eta Merino bigarrena. Bana eta Pina joan dira, gainera Pi eta bat gorriak aurretik, lau tantoi, bata bestearen atzetik egin dituzte orain Arrioxarrek. Lehenbiziko etenaldia, gorriek eskatua izan da Aitor Zubietak, bere mutilentzat egin beharra ikusi du nonbait
zazpi tanto jokatuak, 163 pilotaka da dagoeneko. Hasiera gogorra eman dioten horri aukari. Xalak boleaz erantzun dio sakeari, nahita zabaleratu, horreztu gozatu. Merinok, hor bai. Titin, txokora. Atzera Ifek. Hori Laskurai. Hortzi terditik Merino. Apal. Atzera Xalak. Ezkerra idea, ez behar bezala joa, eta Merino berriz ere anuntzera pasaliteke, eskuintala ona, jaso. Sobra luzeko atzelaria. Gora joan zaio, laburrantxean geratu zaio. Xamar, gerri bikain zartutze galare. Baina, sorte txarra motxantzen gelditu batik, gerri doktore sartuta txapara aldein zio pelotorrek. Baina, hasiera partidu nahi ikeragarri jokatzen nahi dek, Merino, hemen atzitita Laskua oso ondo ailanik, eta pelotaga oso ona jotzen, baina ezker horrekin, gainea Xalai mila hundik ezio, denak entzizio eta urrutik hartzen dik, eta hasiera ikusgarri zeratu dik, jokatzen nahi dek. Batipat, Merino biharrela. Eta Xabier, nola ospatu duten nire inguruan ditudanak orain David Merinok egindako akatsa Unai Larriategi, Aritz Laskurainen laguna, eta hementxe sufritzen Unai nola ikusten duzu, 5 eta 3, Aritz oso ondo hasi da, partiduako gordoa. Bai, partiduako goreztu du, ez zendu besteik espero, final bada, eta final batian betire irabazteko normalia mentzate sufritu beharra goten da, eta gaur sufritzeko gogota entorregea, eta hondian partidu hasieran dago, eta ia sufritzen heltzen gara muke arte, eta mentzat aukerakin, da irabazteko moduan heltzen geran. Eskerrik asko. Zuri eskerrak, eta haupa Lasku, eutxi Lasku. Kitinek boleaz erantzun, Xalak txokora ederki, 4 eta 5. Ezker Hormari txatxirik joan da pilota hori. Ezker Hormari paraleloki eta Titinek ezin alegindu da, baina ezin eraman, 4 eta 5. Jokaldi behetik. Eta arriskutsuek, hemen boleaz 6 kuadroti sartzea, bat Titin. Hor motxantza aukelako bolea eta ezin dulako kendu. Eta atzelari atona aukelako bai. Atzelari Merino erakusten nahi dek, ezkarra horrekin pelota hemen atzeti ondo eidala kentzen da, nik pentsatzen di ez dula gehiagi sartu behar. Iñaki Debarbajerisek Mexikon, Pueblan, Xalaren demostrazioaren esperoan gaude, dio, haupa Basaburua, haupa Iñaki. Ondo eskatu behatzeti aurrea. 10. kintzea jokoan, 10etik Merino, 7tik Merino. Titin, jokoan luze. Hor ere sartu eginda, bien tartera bizi. Eutxi Xalak, sotamanoa Titinek, ederki gozatu du. Laskuk denbora badu, 8 terditik, eutxi. Arro, ederki. Merino, erdi-erdira. Xalak Titinik pasa egin nahi, sartu eginda Triziotarra. Dirua, Gorri. Gorri, 4 eta 5. Lan asko iten nahi de Merino, eta lan asko inberko dik, eta alde hortatik ongolar ikuste ikara pixka bat. Botea eta hor askoz gehiago launtzizio, Xalak, okun gehiago sartzen nahi de, dauneko pelotagatan alde desentea zio. Eta horren bideziazte gaina, eta
ikusin beharko dik nola aguantatzen duen partidu luzatzean Merino biharnak. Dena, baina batipar Merino biharnak lan gehiena beha iten nahi dalako. Titinek ireki. Jokoan eta ederki utzi du. Ederki utzi, baina efektu handiarekin. Nik elotan handiela, laskuraino. Euseinik etzio degartu, Bai, laskuraino kun behar di pelotorta. Euseinik etzio degartu, ez batak eta ez besteak. Eta kinu iti bali madu, xalatzeak. Uste laskuraino gorretzuela, espero sartuko zenik ere, bestela. Bai, ez dela biturei. Ongi utzi du, eta gainera ezker horma jo duenean efektu handiarekin zijoan, eta bertan geratu da, baina... Iru kuadroa. Pablo, arratsaldeon. Bueno, gauza gondo hasi dira, ez da erraza izaten final batean gauza gondo hastea. Baina gaur gauza gondo hasi dira eta nik uste dut partido ederra ikusi dugu. Ba, egazan ja oin arte kriston partidua jolasten da biz, Laurek, nik uste atzelariak ikaragarri jolasten ari dira, eta aurrean nahiko ondo ikusten doa, bai xala bai ditin da, nik uste partida ondia joatuko dela gaur. Bai, gehienetan aurrelariak luzitzen zarete, baina ze garrantzitsua den bikote batean atzelariak egiten duen lana. Bai, importantea da, da honek biak dauzen moduan, aurrean Titin eta xalak nahiko pelota hartuko dute, eta nik uste azkenean igual gehien asmatzen duenak aurrean partida basiko duela. Gero azkenean detaileek erabakitzen dutelako, ez da? Askotan erremate batzuk aurrelarian nor hobeto dagoen, horrek erabakitzen ditu partidua. Bai, nik uste horre hongo dela partidu, ez? Hor atzean dominatzen duenak eta gero Titinek xalak pelota hartzen badute, dano dakigu zelan egiten duten tantoa, eta nik uste gehien asmatzen duenak horre hongo dela, ez da? Atzean ikusin behar, Merinori asko kargatzen ari dira, eta nik uste aguantatuko duela, partidua nahiko gorra doa. Eskerrik asko, Pablo. Bale, zuei. 7-4. Sakez egindako hau, sakearen bitartez, hau sakez egindakoa izan da oso luze, eta ezker horman pisu ondia zuen pilotak, eta gainera baztertu. Hor duzea. Hori ere antzikoa zijoan, Titinek xalak erantzun dio, Titinek gantxoa. Merino, bote handia egin du pilota horrek. Bote handia egin du bakarrik, bote handia hartu dikia dauneko, Aldatu egin da pilotaren portaera. Oso itxusi ematen dik, oain bote ikera garrin dik. Orain ja erabat itxusituta dago pilota. Azpitik Merino egurrean, non jarri duen. Ederki markatutakoa izan da, eta bizi gainera, baina txapara joan zaio Titini. Eta lehen Mexikotik jaso dugu, agur bat, orain beste bat, eta poz handia eman didena gainera. Miguel Mari Urrutia, erremontista handiarena, txapeldun handiarena. Kaixo mutilak, oso final polita, emozionantea, dio. Final hau etzio galtzeik, besarkada bat. Beste bat zuretzat, Miguel Mari. Oraintziak Mexikotik final hau jarraitzen ari zareten guztioi badakigu, Venezuelatik ere badirela begira, Txiletik ere badakigu badirela begira, Estatu Batuetatik ere bai, Kalifornian txinon handira gure lagunak. Zentro Baskoko Monik Bereterretx, etxekandereak gaur urtebetetzea du gainera, zorionak Monik. Agur bero bat Euskal Herritik edo munduaren edozein bazterretatik. Gure emankizun hau ikusten ari zareten guztioi. Unai Fouts Agirreren mezua, Bruselastik internet bidez partida jarraitzen. Aupa xala dio, besarkada Xabier eta Josean, beste besarkada zuretzat Agirre. Xalaren sakea.
Ederki irekitakoa, haze pilota eman duen Titinek, ikaragarria, kontuz Lasku, ederki moldatu da, Titinek eskatu, eta ezin eraman. Baina hor xalagatzeak, haindik eta ia petxatzen din pelota, horein behar zula, baina lasai hon behar dik, pelotoitan atzelari ane hon behar dik, beti. Xavier, Miguel, capellan hemen dut nirekin, Miguel. Arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Es el que quiera llevarse las chapelas a casa va a tener que sudar y mucho además. Sí, una final es una final. El que ya está ahí dentro jugando una sabe lo que estoy diciendo. Hay muchas cosas, muchas emociones y mucho en juego. Ahora mismo, pues fíjate, están prácticamente ahí y yo veo la final muy igualada. El corazón lo tengo con los míos y bueno, ¿qué te voy a decir? Nada, que disfrutes. Sí, lo estoy pasando bien. Venga. Miguel Capellan, Errioxak eman dituen 3 txapeldun handietako bat. Binakako txapeldun izana da, Miguel Capellan erbiastarra Ruben Belokirekin irabazi zuen. Urte batzu pasatu dira. Eraman Laskurainek, Titinek ireki ez behar beste. Eutsi Merinok. Beharra pelota hori, Jaso, Titin horreztu barkatu. Baina ikusi alduzuen oraino joan den. Aurreko hormaraino, bertaraino. Gazte, behiratu. Ez behiratu lautik sartzen denean. Ez, hoi ikaste irutarditik sartzen da, hoi ez di ikasten, kuadro batetik sartzen. Batetik ez, aurreko hormati bertatik sartu da, bertaraino joan da behintzat. Oraintxe ikusiko dugu errepikapena, begira, Laskuraini baztertu egin zaio. Eta hor senak eraman du Titin aurrera, eta begira, nondi sartu den, noraino joan den. Aurreko hormaraino bertaraino. 8 eta 6 aurretik dira, berriz ikusiko dugu. Beste kamera batek eskainitako ikuspegiaren bitartez. Noraino joan den, erra. Asier Alberdik, haupa Laskurain dio, txapela Gipuzkoara baietz. Gipuzkoara joatekotan, ark eraman beharko du. Norbaitek ebatxi ezean. Bidali mezuak, eitb.com bitartez, eitb.com, kirolak zuzenean, eta hor, iruzkina idazteko tartetxoa daukazue. David Merino, eskuinkada luzea bai, ezker hormara ez, oraingoan arazori gabe erantzun dio Laskurainek. Ies egindakoa kontuz, ongi moldatu da xala. Ariz Laskurain. Etzekit behin pelotan hau Titinek eta teaie baino, hau ez lehengo boten handi gue. Hau gorriena da. Hala, maten dik. Alba duzu, bai ez da ezazu gero epailearekin koldo. Pilota zaila zen hori, baina ongi atera du Davidek, ezker hormatik. Ez da hundik etzio egin. Titine baino hortxe, nasi, kokue, defenditu, lagundu. Laskurain ere mugiarazi. Baina bai, behak seitantu izkegin dago, eta Titinek... Xalak bakarra, Jose? Bakarra. Aukera gehi izaten nahi de Titine, hoi izan behar dik. Un palaster xala. Uste Laskurain oso ondo jogatzen nahi dela, baina Merino oaindik gehiago jogatzen nahi dela. Diferentzi markatzen nahi dela. Zortzitik, ja, bikain berriz ere. Ikusi alduzu ezer egin duen. David Merino. Zortzitik pilota gozatu, goiko losak aprobetxatu, eta zazpian baztertu, eta tanto. Bi egindako baditu,
David Merinok. Xalak baino gehiago, pentsa. Zintzurra freskatzera doaz. Pilotariak, baina esertzeko asmori gabe. Lorena zen pilota hori. Hau da, gorriek atera duten bigarren pilota. Josean Inurrietak bidali digun mezua. Xalala, riki. Hau asko gezuzu ulertuko. Umeak dauzkagunok bai, ere harrapatuko, Josean? Zuenak ere pirritx eta porrotx eta ikusiko ezkipa. Olago dena izan frizkinek, tira. Xalala, riki da kantua eta soraluzetik Joseanek bidali du, baina ez dau Xalari bultzada hundiak ematen ibiliko. Iarritz Jaialaiko presidente ikusi duzue hor, Etxeberri Andrea. Eraman, atzera Xalak, jaso! Titinek goleaz, altxabai, baina kanpora doa hori. Usteko saltzen hobea. Bai, ala ditzatak. Ia jarrita zolako. Errebotean sartuko zelakoan. Irudipen horrekin sartuko zen. Bestela jartzeko denbora bazuen hor. Jarrita zoan, etorrita zoan, hemen zoan. Pelotaka luzea hauen, baina hemen di Merino hoi baino zailago eramaten ez, kentzen, eraman da kentzen haidek. Eta nik uste guain gontan Titinek hanka sartula gaina hor bolea sartuta etzeukean kentzek eta hauko zulon utziko zioan eraman da eta ia tanto inda bezala, leku hortatik. Ni zalantzan hau, zote zen errebotean sartuko. Ez zatak ikutzen. Zazpi terdian egingo ziren pumpa. Ez. Zazpi eta 9. Dagoeneko 300 pilotakatik gora. 300 eta 9. Salaberriren Xalaren ama ere hortxe ikusi duzue. Erazteki hile hori tentsioan zegoela ageri zuen. Semeari bultzaka. Buruz-buruko finalaren aurreko gertakariekin eta ikamikekin ere lat sufritu zuten, gero garaipenak denak gainditu zituen, baina garaipenaren pozak. Final estua doa. Zabalik aukera guztiak. Eta partidako 17. kintzea jokoan. Merino. Alde derra badago pilota batzuetatik bestetara. Ondia, hau erra da. Pilota naturala, bota erdikoa. Ondo laskura. Azkarkada ederra Merino. Titin urrundik. Xalak atzera. Baina zeiten nahi da ezkerrakin, Horrekin kentzea Bilatu zirepa ezkerra eta laskura inda baita Xalare, pelotaka eharra jotzen nahi dik, baina atzeti eraman bagarri ez denak kentzen nahi dik, denak. Bat ezkerrakin. Eta orain eskuinez. Eta orain pilotaka da ederra berak jo. Askurain. Lan ona egiten soraluzetarra ere. Titinek txokoan ezin hobeto pausatu du. Nondik, Nondik, etenaldia nahi du. Etenaldia behar du. David Merinok, ala ez. Ez. Titini deitu egin dio, etortzeko esan dio, baina ze pilota atera deliberatzeko da. Ez etenaldia behar zuelako. Eskatu dute auxilietak. Etenaldia azkenean gorriek eskatu dute, iragarkiak.
garrantzitsuenetako bat eskaintzen ari gatzaizkizu zuzenean Bilbotik, binakako final nagusia, 10-7 aurretik doaz. Titin eta Merino, ez dago alde erabakigarririk, 323 pilotaka da jada. Partida gogorra jokatzen ari dira benetakoa, Josu Agirrezabalak, Klinika San Sebastianetik, aupa Titin dio, Joanes Arantzabalek berriz, Zeanuritik ere, Xalaren alde egiten. Aupa Xala, Iñaki Arrizabalagak, Torrela Begatik, finala eitb.comen bitartez ikusten. Aupa Titin eta final ikusgarria izan dadila. Bi etenaldi izan dira orain arte, biak gorriek galdatuak. Atera hau Titinek. Goleaz erantzun. Ifek. Ezkerka da, ikaina, kaitzeko pilotaka da. Bazterretik bazterrera ezkerrez. Beharki eskubize, berri esartuz. Txispakin zidago, zurrutik hartzen dik. Bi atzelari bakutze bestironik keragarri jokatzen ari duk, Biek. Titin boleaz. Askurainek ezin eraman, ongi joan da. Baina hor iritsi eta gerri sartu eta eutxi eta inbertzaile pelotoiri. Ongi joan da eta irten ere nik uste, nahiko ongi irten zaiola, baina... Altxabearrako pelota ditu, baina hor junda gelditu eta gerri sartu eta eutxi inbertzaileek eta... Aritz Jamarrek, agurrak erronkaritik, Aupa Titin eta David, txapela merezi dute eta agur bero bat, erronkarira ere. Eta hor, Agirretxe, eta albo banatan, Eluskondo eta Estrada. Eta Estrada, bai. Luzek ez barru. Atzo, garaipena lortuta, gaur finalaz gozatzeko moduan dira. Eta hor Xalak boleaz oso aizkilo du. Eta orain arteko alderi gaundiena. 5 tantuz aurretik dira Errioxarrak. Eta oraintxe erreakzionatu beharra daukate. Ifek eta Aritzek. Ifek, esango nuke, Aritz bere lana egiten ari da. Hor duzue Agustin. Ikusi duzue Agustin Ibañez. Titinen anaia. Titin bigarrena. Eta Xalai hoxe falta zaio, txapelketa guztien falta izan du zaio nahi. Gaur lanen aidek eta partidun sartuta etorriek eta... Jarrera aldetik ezin zaio gezer leporatu. Zer esan baino, tanto bukatzeko garaien da inspirazioa eta zuloik ez ikusten da laguntzen da saiatzen ari baino ikusten dek ez daula bepuntuiko benen orain arte behintzat, eta txapelketa guztien da gaur mendi aurrea aldatzea zail izango dut. Logroñon esatu baterako bikote honi berberari irabazi ziotenean orduan asko jokatu zuen, eta baina ez dabil inspirazioet eta jokoz ez dabil puntu gorenean Xala. Baina oraindik argi. Ederki pausatu dut Titinek hau ere, txaparen gainean hilda utzi du. Hilda, 13 eta 7, eta hauek bazoa zago zen. Baziko azteketat esaten nahi nahi zena, bi partidu hontan Merino, bi atzelari gairituk asko jokatzen dira, Merino nagusitzen da askoz gehiago jokatzen dira. Hirugarren etenaldia eskatu du Aitor Zubietak, iragarkiak.
Inigo Pascual, lehenbiziko partidan. Erki jokatu du, nagusitu eginda Alexis Apraizen kontra. Eta orain berriz enpresako lau pilotari. Ari dira, lanean, Jo eta Su. Joaquin Plaza hor ari da. Alegin betean, atzo Ceciliorekin promozio txapela lortuta gustura. Eta gaur berriz txapel nagusiak oso ongi bideratuta. Badakigu denoi ez zaizuela oso gustagarri gertatzen Errioxar teknikoaren estiloa. Pilotalekuetan egia da, oso berria dela. Baina ikusi behar da nola estimatzen duten mutilek eta giroa sortzen eta taldea sortzen eta jendea motibatzen eta omendu aparteko doain bat mutil honek. Eta gaur txapel hauek irabazten baldin baditu. Giro izango da Joakinekin. Begira, garai bateko argazkiak, Gartziariño, Gorostiza. Aritz Laskurainek larri erantzun dio sake horri. Laskurain, zazpitik. Nor baino nor gehiago bi atzelaria. Laskurain. Aztertutako pilota hori ere, baina jaso. Xala, Nora If. Horrien tartean jarri nahi izan du pilota. Gantxoa, bizia ongi gurutzatua, Titinek eraman, boleaz ez. Azkenean bebetik, txokoan utzi, Davide garrapatu hori ere. Atzera Lasku, Titinek jaso. Atzera Xalak, pilotaka da, ederra. Titinek hori ere eraman. Una urreaino. Atzera berriz ere Ifek, Titinek boleaz hori ere jaso. If, zer egin behar du, berriz ere atzera arro, gaitzeko pilotaka da. Seiter ditik boleaz eraman Triziotarrak. If, beste pilotaka da hori bat, baina hori zeruetara joan zaio. Armailetan jende asko zutik. Amalau eta zazpi, Xalak ezin du zulorik ikusi, bakarra du oraindik egina. Bakarra, airez, galdutakoak 3. Elena Azpeitia, labur, norekin zaude? Erotuko zezkigu, hemen armailaren goialdean dauden hauek. Agustín Ibáñez, Titín Segundo. Buenas tardes. Buenas tardes. Estás más sudando más que ellos. Bueno, yo creo que parecido. Esta vez están sudando más y yo aquí estoy un poco más tranquilo que ellos. Pero bueno, esperemos a ver que merezca la pena sudar. Está bien encaminado. Sí, ahora hemos hecho tantos seguidos y yo creo que la pareja azul de la Rioja está jugando bastante bien y bueno, pero hasta que no se vea el 22 no se puede decir nada. A seguir animando y sufriendo, eskerrik asko. Bueno, muchas gracias. Titin bigarrenaren hitzak lasaiago dagoela esan du, baina nik uste pilotalekuan ez dela izango bera bezain urduri dagoenik. Oso mutiko bizia urduria da, honen egonezina ikustekoa izaten da. Titinen bolea, Xala jarrita dago, atzera. Xaparen gainean gantxoa, baina gurutzatu gabe. Merino, Erki. Aztertutako pilotak ere zoragarri ateratzen ari da. Ikeragarrizko lan egiten ari dek, Merino harritutan etxe. Gantxo ederra Xalak oraingoan bai, baina Titinek jaso. Zabalean naita luze, ederra. Tanto zoragarria izan da. Bai. Orain arteko tanto rigorena. Justu alamatek, hauxe izan da. Ez egin asmatuko duen hemen jaurrea, baina emateit beste jarrera bat ikustuzioa piztu eta lotxa esartzen eta estena sartuta bezala atzeneko tantotan.
Eta hartu errazautek, partiduko zea, zama, beak zeure gaustea, hausi beharra, bikote gorrin. Eta erabakik hartu errazautek. Zalantzari gabe. 150 euro, 500 euroren truke. Ederrak dira, baina markagailuan ere alde handia dago eta ez da harrigarria. Hiru horiek entzutea, hemen Bilboko Miribilla auzoko Bizkaia pilotalekuan. Iñaki Rementeria lankideak bidalitako mezua, eitb.comen bitartez ikusten Asturiastik, saltoka baina gustora, haupa danok, haupa zuek. Eta beste mezu bat ere izan dugu, iPad edo iPhone bitartez ikusi nahi duzuenok. Hartu axota eta papera, berehala emango dizuet eta ikusteko esteka. Hartu duzuen, hause da. irubebikoitz.eitb.tv zeharmarra iPad. Hartu duzuen, irubebikoitz.eitb.tv zeharmarra iPad. Sakeak 8, erreferak 14. If, ara. Ezker Orman, jarri du Titinek. Eta Gaxi atera da Ezker Ormatik. Xalak, arazo handia izan ditu bintzat. Ikaragarriak, eraman ere eztu egin eta ez da altxa ere. Gainetzen velozidadik eta bate pelotorre, baina nik uste hor eskarpa eten oso Biurri zikoan hori bai. Eskarpa eten, Eta gero Titinek efektua eman dio. Eta erabat erori da, bai. Eta Xabier Errioxarrekin ari ginela etorri zaigu Xalaren inguruko bat eta esan digo guri ere galdetuta nola ez, Maite Betategi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Burumakur. Bai, agur, deneri. Burumakur. Hemen gira denak Xalarenako, eta multzo txiki bat gira, biztan dena, hemen denenako dira, titin. Gauzak zaile jarri zaizkio. Bai, oraindo bainan, ikusi zer gertatu zen azkeneko partiduak. Nola zen. Eskerrik asko Maite. Bai, zuri. Bai, Aimar Olaizolaren kontrako buruz buruko finalean gauzak ez zituen asko zobeto izan eta ura irauli zuen gaur zendako ez. Eta Merino zabalean jarri nahi izan du pilota boleaz eta haze begiratu bota dion Augusto Ibáñez Titinek. Erasoko jokaldia izan da hori eta ez zaio nahi bezala irten. Eneritz Loiartek goizue taldetik animoak guretzat ere baditu. Haupa Motellek lan hona ikena izeatea. Eskerrik asko. Eta Henry Bengoak bidalitako mezua. Joe Merino, urduri zegoela zirudien hasieran. Bai. Ez aurretik ere erakutsi edo Mutillonek. Pilotari handia ez ezik, plaza gizon latza ere badela. Eta gaur are eta argiago geratzen ari zaigu. Ximu Larrañagak, sora luzetik, Emoxo Glasku, hemen internet bidez finala ikusten Boloniatik, Italiatik. Haupa sora luze dio Ximunek. Laure eta 13 pilotaka da. Bikote gorri pelota bide, zein pelota aukeratu zakila, oke berekin konforme ez, Titinen nahi eta behi da, eta orzabitzek, zein atea ez dakila. Pilotakaetan alde pixka badago, Xalak 101, Laskurainek 102, hor lanak ongi banatuak. Titinek 92, Merinok 118. Baina orain arte Auspoz ere oso ongi erantzuten ari da. Billarde Torreko atzelaria.
Xalaren sakea. Merino gerantzun. Ifek pasatzen utzi dio, Laskurainek bostetik, Egurra. Atzenen zean ateie, Urdinen pelota ateie. Azkenean Urdinen pilota, bai, gehiagizkoak zirela eta edo izan zitezkela eta kezka edo beldurra azaldu zuten, baina keinu ona, keinu ona eta baita aprobetxamendua ere. Eraman Laskurainek titin gantxoa erdira ordea. Beste aukera bat, keinu Merinok gurutzatu, Xalak, jaso! Beste keinu bat. Atzera Merinok. Gaitzeko pilotaka da hori ere. Eraman Ifek. Titin bila. Txokoan zoragarri utzi du. Zoragarri. Bai, baina... 16 eta 9. Merino nagusitasunei bikainateatzen ari dek, oain Titin gaur efrutue. 9. egin duen 9. Eta Aitor Zubietak beste etenaldi bat eskatu du. Hauxe izango da, iragarkintzat egingo dugun azken txartea. Alde handia, 16 eta 9 aintzinetik dira, Titin 3. eta Merino 2. Baina hau ez da oraindik amaitu, ez da gutxiagorik ere. Partidak 22 izaten dira eskupilotan. Xalak buruz buruko txapela irabazteko Aimarren kontrakoa irauli beharra izan zuen eta egin zuen. Eta final honetan sartzeko ere pentsa, nola zituzten gauzak, Aimarren eta Beroitzen kontrakoan. Orduan, espero etzen zerbait gertatu zen, Mikel Beroitzen eskuko mina agertu zen. Eta orain etenaldi honetan, Joaquin Plaza ikusi dugu, Merinoren ezker zangoko muskuluak luzatzen. Badakizue, Aimarren eta kontrako final aurrekoan arazoak izan zituela, azken tanto historiko hartan, epiko hartan, Merino, lurrera erori zutitu, ezkerra eskuina zertzen azkenean, zango sagarrean arazo handia behintza, zaineldua izan zuen zutitu, eta azkenean tantoa berak egin, eta orain ere behartzen baldin badute, nork daki. Laskurain. Labur geratu zaio Aritzi. Itini baztertu, Xala. Atzera. Xala biladoa, gantxoa. Titine geraman, txokora. Jaso Titine, Xalak, ezker sotamanoa. Eutsi Davide, gordu bete partidak. 450 pilotaka da. Botez jarri daiz. Ezker zeharra. Titinek efektoa, ezker horman arazoak, oraingoan ez.
Eta orain honetan David Merino pilota garbia galdu du. 10-16. Bultza ezean. Ez dute estutuko. Bultzatuz gero nork daki. Lanean jarraitu beharra daukate. Gorka Ariznabarretak dio. Xala, zure jokori gabe ez dago partidarik. Behartzaitugu. Emoxok lasku. Aitor Totorikak berriz. Besarkada bat bidali digu. Beste bat zuri bueltan. Eta Xavier ezker hormara joan eta luzaketak egiten ari da David Merino, Luzaketak egiten bai. Ainoak bidali digu beste mezu bat. Ainoa de Hanoverrek. Aristokraziaren dugu. Aupa, Xala eta Lasku, baina baita Titin eta Merino ere. Bai partida ederra. Ados bukatu beharko lukete. Hori ezinezko izan ordea eskupilotan. Bueno, pilotan edozein espezialitatetan dela ere. Aupa guztiok dio, aupa badenak. Xavier, detailetxo bat. Gorriek 4 utxarte eskatu dituzte eta urdinek oraindik alerik ez. Beraz, horrek esan nahi du hor badutela aukeratxo bat partida gelditzeko, baldin eta Davidek arazoekin jarraitzen badu. Eta igual izango dute denen beharra. Asier lekuek beriatik be Xala animetan. Emoxok Lasku. Ifen magia itxaroten. Kike Peralek ere horixe galdetzen du. Posible ikusten alduzue partidari buelta emotea, Josan? Zailen baten di jokatzen nahi dien bezala ikusita, baina hola goxe, pelotan pasalizkiek, hola goxe nekean lanak, lehen esaten nahi dira lana, Gasteizko partidu hartan ikusi ginen, baina orain jokatzen nahi dien bezala ezinezkoa ematen di. Xalak atzera, Titini pasa. Merino, zazpitik. Ezkerka da ikuskarria. Ezker hormarantz berriz ere. Joa bakarrik ez. Gainera sendotasuna, norabidea dena. Eutsi Merino, Xala, ez da sartu. Sartu inberra zeupan, bukatzeko. Laskurain, zazpitik. Erki Lasku. Xalaren ezkerka da bizia. Amarretik. Eutsi Merino. Txistuak nori. Ditu bultzatzen, bikote gorri, Xala gaur ari bultzatzen da jarrera ona, pasatzean bere jokui falta zaio tanto atzu bultzatzea. Merinoren bila doaz eta Errioxarrei etzai hori gustatu. Baina txistu horiek soberan dira. Ifek bien tartera. Merino ibilia da zineirik. Atzera Laskurainek, Erki. David, zazpitik. Eutsi. Laskurain. Atzera Ifek. Eta Merino, larri antxean ikusten diat, Josean. Tanto ontan ekatuta ikusten diat. Merino, larri ikusten diat. Eraman. Kampora, aukera ona izan du ba. Aukera ona izan du, baina kanpora joan zaio. Uste dut aldagelekara dola. Barruaziak. Hankageldin hemen atzen egon de, baina gaurre badik. Badu arazoren bat. Eta nik uste Aimarren eta Beroitzen kontrako azken 15 hartan izan zuen arazo berbera agertu zaiola berriz ere.
Zango sagarretan arazoak, zainheldua. Eta ze aukera, Bikiak igo egiten alegia. Ze aukera eman dien oain esalak esara dit, lagun lana inazi bai eta bere jarrera ona kantxamelo bukatzeko garaien ezinen zegile, zuloik ezin ikusi. Eta bitartean ondoan ditut bai Errioxako gobernuko presidentea, Pedro Sanz, eta baita Logroñoko alkatea, Cuca Gamarra. Pedro Sanz, buenas tardes. Muy buenas tardes. A 5 tantos de llevar las chapelas a La Rioja. Sí, pero la pelota es redonda y hay que lucharla hasta el final. Yo creo que estamos viendo un gran partido donde hay una buena combinación entre la experiencia y la juventud. Y creo que a pesar de que es un partido de final donde los nervios hacen que se arriesgue menos, se asegure más el tanto, yo creo que estamos viendo también determinadas jugadas que son importantes. Hoy estamos los riojanos pues con Titín y con Merino y es un día muy importante y esperemos que el resultado se confirme al final. Quizá ahora la preocupación radica en saber si aguantará el joven Merino, porque acaba de entrar a vestuarios, parece que tiene problemas en los gemelos, el partido está siendo durísimo, está encargando mucho detrás. Bueno, Merino ya por sí mismo tiene mucho mérito. Yo creo que un chaval de 22 años que esté ahí en una final, en su primera final, con esa responsabilidad que le toca, pues bueno, pues hay que esperar que no le juegue una mala pasada el físico y que pueda durar hasta el final. Muy bien, eskerrik asko. Igualmente. Zain gaude denok. Merino noiz itzuliko zain, xalaren eskalaguna duzue horrirudien ezkerraldean. Eskatxa hile hori. Eta Ander Rugarter hemen da, Ander, segundu bat bakarrik. Arratsaldeon, Ander. Arratsaldeon. Bueno, pilotak mila kontu baditu eta nik uste dut Merinok sufritu egin beharko duela gaur. Bueno, sufritu egin behar du, baina sufritu du txapelketa osoan eta beti atera da ongi. Nire ustez, Errioxarrek ematen ari dira aurpegia eta behar bat xala ez du azki aurpegia ematen oraindik arte. Tanto hontan ikusi dugu 3 aldiz pelota sartzeko ez da sartu eta, bueno, hola da. Bikote gorriak behar du xala partido horren ateratzen. Bai, dudari gabe, eta xala ez bada sartzen, Laskurain nire ustez ongi jokatzen ari da, menperatzen ari da, eta azkenean beti bezala, xala pentsatzen genuen behar ba, finalean beste xala bat ikusiko genukela, zer bai, txapelketa honetan behar ba, finalean izango zula bere partidua, baina oraindik arte bederen ez dugu deus ikusi. Pilota gile nagusi bezala, gustatzen zaizun materiala? Hori zuek erran behar duzue, azkenean gauza honitz erraten dute urtean zehar, ere bai, partidoontako ez dakizen bat errebote eman behar zutela, eta partidua bukatzen delarik, inorez ez du deusik erraten, eta bueno, zuek ere bai erran behar duzue, nola ikusten duzue, eta guztitu pixkat, astean zer erraten da, eta gero partidua pasa ondotik zer gertatzen da benetan. Berki, Ander, jozatu partiduari, ea zer gertatzen den falta diren tanto hau. Bai, probestu denek elkarrekin eta festa handi bada gau. Eskerrik asko, zueri. Ander Ugarte. Pumpako arduraduna, Pumpa gaur egun aspeketan asagartzek erabiltzen dituzten pilota denak enpresa horrek eginak dira. Eta Jokin Etxeniz ere mendut, Jokin. Pilotak horrelako gauzak ditu eta 10 aurretik 17 eta 10, baina badirudi arazo fisiko batzu badituela Merino. Bai, ez dakit, David, bueno, barrura sartu bada, zerbait eukiko du, ez dakit ze arazo daka, baina egia da orain arte justo finaleko pelotari onena bera ari dala izaten, ez? Bera ari da diferentzia markatzen, eta, bueno, ez dakit hemendik aurrera segertatuko da, baina partido handia ari da jokatzen. Nik uste dut, orokorrean partido politia ikusten ari gara. Bai, aurrean ni uste dut atzelariak hobeto ari diela, bai, hortxe hasi dia biak nahiko paretsu, Laskurain oso fuerte, oso indartsu hasi da, eta David Merino ere bai, baina poliki pixkate igual zehose hobeto, ez du galdu apenas pelotarik, Merino bastartu, eman ere, kubritu kantza, zehose igual hobeto Merino eta pixkat igual diferentzia hor markatu du, eta aurrean ez da behuki aukera asko,
baina ni uste bai, partido ni uste nahiko politxa. Zerrik asko. Jokin Etxaniz, gustura izango da. Aspeko zuzendari teknikoa. Enpresako bi bikote sartu baitituzte final gorenean eta enpresa bereko beste bi promoziokoan. 18 eta 10. Pelotonek ez ziren materialako zailtasun utzinik, baina miniten aizaiok efektokin da, gero hemen ezkerpa eten sartu zaio guaine, eta sartu izan eta hor ezkerpaten ero iten denun batxe, eta oso gaz mina hundi iten aizaiok hor. Xabier eta lehen zeuek aipatu duzuena Zangozagarrak dituela pixkat hartuta edo kargatuta. Baina gaientzen fresko ikusten dut, Ez duela uste, masaialariakin izan naiz eta ez duela uste arazoetik izango duen. Eraman Laskurainek. Merino. Piska bat kargatu egizateko 5 minutuko etenaldia izan da, Nahikoa zalantzara ingo zuen. Apostuzaren artean eta. Gainera etorri zaio Xalari atzera Titinek. Hemen dior lan egin behar, baina gehi egibili beharrik ez dik izaneko aurretatzea hor. Xala aire eta gutxi sartzen airek eta nik uste eutxiko jola. Titin erasoan Askurainek eraman gozatu gabe eta txapara! Ondo oso garbia izan hori, Ez, azkarra izan dek eta askotan gaur honen aurrelari bata beste aitziki boten batezie baino hor bat zedek askotan pelota garbik o bolea garbik ez dienak, Eta ondo indi sartzea, hor aldan gutxi nabile gazi behartzio bere lagunei. Alde ikeragarri edek, Zazpitanton aldea, bukatzeko lautanto bakarra behar dizkie, ondo jokatzen ari du oso ondore. Batik bat Titine bai, ondo aprotxatuzkik. Hartu ikun pelota honak eta Merino Jokin Etxanizek esan duen bezala, laukoten hobena difentzia handi markatzen ari dek. Erantzun aparta guaine. Oa ezkerrez, baina ezkerrez nola kentzen duen. Ze minen duen, hor mine esan nahi dut pelota egia ez du lautzi aurrego kuadrotan errematatzeko nuen. Ezkerrakin guaine bai, bikain. Beste bat, hau beste pa, eharra. Ondo atatzaiak, Joan, benetan aipagarria egiten ari da. Titinek aukera eman dio Xalari bien tartera luze, jaso Titinek, gantxoa bikaina, ongi joan da bila eta ez du barkatu. 12 eta 18. Oraindik ere ez da hemen ezer erabaki. Atsedenaldia. Helen Azpeitian hor duzu ondoan. Entzut altzait, bai, orain bai. Ba begira, apaizak ere hemen sufritzen, finala ikusten,
Pedro Laskurainen lehen guzua dut, ondoan, Zumarragan apaiz. Errezoak balio aldu, olakoetan? Ez, nik uste, errezatu dugu, erabazteko, albaldin badal, nire lehen guzua Laskurainek, baina, irabazi dezala ondoen jokatzen dunak, ondoen jokatzen dunak. Baina ilusioa ez daigu falta, errezoak egin ditu baino, ilusioa ez daigu falta. Urdainek lau tantoren faltan dira, baina partido istea kostatu egingo da. Partidu buelta asko ematen dituzte, eta ikusi ditugu aurreko kanponatoan ere zenbat buelta eman dituzten partidu atzok, eta Laskuraino jokatu ditunak ere bai, orduan esperantza horrekin gaude hondikan. Hauer buelta ematen du pixkatxo bat, emozio heltzen den, eta gero irabazi dezala hobenak. Espero du Laskuraino irabaztea, merezi du eta. Eskerrik asko, Pedro Laskurain. Eskerrik asko zuei. Merezi du lehen guzuak finala irabaztea, txapela irabaztea, hirugarrenean ere ez ote du lortuko. Dena den, orain arte eman dituzten urratsak ere larri emanak izan dira. Bagizue, lau hoberenen artean, doi sartu zirela. Irujo galdu beharra zeukan da beak irabazi. Irujo galdu beharra zeukan, Irujo galdu egin zuen, eta gero eurek irabazi eta hogeina joan ziren Bengoetxea eta Apraizen kontra. Karambola guztietan suerte handi izan dira. Suerte handia izan dute, eta gero, azkenengo partidan ere Bagizue nola sartu ziren, Aimar eta Beroitzen kontrakoan, atzetik zijoa zela. Aimarrek Gasteizen Titine irabazi zio, kanpon zerean. Baita. Eta gaur zergatik ez. Atzera Laskurainek, bizi baztertu gainera, eraman ez, lauterdian jarri. Gaizto hauen ba. Laskurainen eskuinkada ere ederra. David Merino. Titin, sartu nahi du, sartu da. Gozatu, kutxarre da baki osalari, Titin aurrera, Punpalaster sartu beharra, ongi moldatu da. Zazpien jarri du, pentsa. Arki baina, ongi joan eta 8 terdira. Erki Laskurainera. Asko ditu, bi atzelariak asko jokatzen. Asko jokatzen, baino beste maila bateko Merino, beste maila bateko. Hola jokatzen dula, partiu txapelketa ikeragarri zindik. Honek gola berak izango izkiek irudik etzeo, baina semifinaletan dauen finaletan ematen ari da maila emanezko. Esate bat zergatzela gogena dara. Laskurainek orain ja barkatzeko opariak egiteko lizentzia amaituta dagoenean pilota garbi galdu du. Bi besterik ez galdutakoak, baina hau oso garaitxarrekoa. Finaletan beti da garaitxarra pilota galtzeko, baina gauzak hain gaizki daudenean. Mikel Garmendia bidalitako mezua. Logroñon asteburu pasa. Gure hotel paren daon Elizako santuak ere pilota partidua ikusten nahi die. Eseus! Erki, hau da, zaletasuna bultzatzea, hau. Besarkada bat, Logroñora. Eutsi Lasku. Horrela, primeran moldatu da Merino. Esan duan hori makina baten ahotan bazabilek, honetan atzelera ikonena Merino dela dio jende asko zago gune honetan. Bai, gero etxok zehatzeik, gero urte osoa zehatu behar dik, eta errebotea, Laskurainek.
Errebotean izan da bai, errebotetzat apuntatzekoa. Urtea luzea izatek eta honek gora bera izango izkut, baina guain ematen ari da maila, nik uste bestetatik, bester gainetik daula. Erne ere, zangoari tirak ari da, zangoei, esan beharko dugu biei ere baita. Lan errazik ez dago inorentzat. Joseba Arrutiren mezua. Miraria baino gehiago beharko da, Xalak eta Laskuk irabazteko. Oso zail dituzte gauzak, baina nork daki Joseba. Pumpako Anderrek esandakoa hitz batzuk merezi ditu. Dio Maite Ilarramendik. Zuei pasa dizue pilota, errestoaren zain gaude. Bueno, ez dira lehen aipatu gabeko kontuak. Maite, baina berealaxe galdetuko diogu gure Joseni, honek ez du sekula paso egiten. Eraman Titiñek, pilota zaila eraman du, Laskurain. Beste errebotea. Errebotera Oteboa, ez, hori ez. Eraman Merino. Gora eskarpatea. Ezker Urban gora. Askurainek aldu duen 3. Eta Xavier, lehen Laskurainen lehengusu batekin izan gara, apa izabera. Eta ondoan dut Bilar de Torrekoa ere bai, eta nik ez dakit jende askoak jakingo duen, baina David Merinok pasaden larun batean bere jaioterrian konfirmazioa hartu zuen, eta nik ez dakit bere inkapen haiek mesede egin dioten edo ez. Don Mario, buenas tardes. Buenas tardes. Recibió buenas bendiciones el pasado sábado, David, en la iglesia de Villar. Sí, yo creo que hemos venido casi todo el pueblo con la intención de apoyar lo mejor que tiene Merino, Tití. Creo que es la fuerza de su corazón. Pone todo en la cancha y eso es lo que hemos venido también nosotros. Hoy en la misa también hemos dicho, bueno, le ponemos en la mano de Dios, pero bueno, a lo que salga, y creo que nos está dando fuerza, mucha fuerza, sí. Muy bien, a 2 tantos de la chapela. Sí, yo creo que estamos en eso y si Dios quiere, pues podemos llegar a casa. Gracias. Es que recasco. Claro, Arantzazun, Laskurainen alde otoitzean ari denen bat ere ezagutzen dugu, Falta izan da, epailearen ustez. Hala dirazi du epailea. Gero inde pelota, ala matezin. 21 eta 13. Oantxe sinisten die, oantxe bai. 21, bai, kosta zaie. Siniste die, oaingo atzeneko zehoi, kinigoi, Merinona. Ia, benetan sinistuta, ia txapela berentzat izango ala. Orain dela 74 irabazi zuen, Miguel, hau bukatuta dago. Bukatuta dago finala. Bai, ia jokatu egin jakauta dago. Baina, deportivamente, lotzar izen da. Ez pelota egitzik, pelotak, horre pelotak, ez egin sartu horre pelota. Da hau zahazdi hau ditxia. Eskerrik asko. Miguel Gallastegi. Pilotez oso kexu. Txokora Titiñek. Barruan da. Ariz Laskurain. Titiñek txapapera. Josan, materialaz zerbait esatekorik edo Ander Ugartek esan duenaz? Ander Ugartepeak arrazoia, gare pelota eskatuta goiteizik, gaur ikusten, deken material oso nabadola, baita pelota pareate igual sobratzeena, bote gehitxo, goketa ikusi dik. Baina dudik etzo eta garbizeo, txapelketon tantenet ikusi egola, baina pelota honake partidu ero.
eta txarra ikusi jeuna pelotariko nahi dituelako, pelota klaseo nahi duelako. Nik uste peloteron problema baino gehiago izan dela urteko txapelketan pelotari atzuna. Pilotari batzuen komenientziarena eta gustuena eta horrena. Lehen ere... Dena, esango nire. Materialari dagokionez, enpresa berberak ere oso jokaera desberdinak erabili izan ditik, bolada batzuetatik besteetara. Figuren komenientzien arabera, eta... Beti ala izan dugu historien, gehinen, Nik historiaren zatitxo txiki bat besterik ez dut ezagutzen, baina azken 20 urte hau egartuta ere, 25 urte egartuta ere, begira, enpresei nahi duzuenari. Eta bolada bakoitzean, garai bakoitzean, enpresa horrek izan dituen izarrei ze pilota komeni zaien eta urese ibili izan da. Gero, arazoa dago, pilota klase batekin gero piloten portaera aldatu egiten dela. Hasieran erabatekoak dira eta gero tanto gutxi batzuk jokatuta, ez asko gutxi batzuk jokatuta aldatu egiten da. 14 eta 21. Xala, atzera. Hau pelota hubea arraskoa, Dikaini, pelota hubea. Aitzakiarik bat ere gabea. Merino. Partidu pixkeat luze xamarraintzatak, 6 ronda mazazpi pilotaka eta luze eta etenaldi asko. Gero Merinoren hori ere bai. Bestolare bai, bestolare etenaldi taktikore asko eta luze gire. Xalaren bolea. Itinen txokoan niakoa. Xalak bien tartera, Jaso, Augusto. Lasku. Eutxi Merino. Xalaren gantxoa. Txokora efektuarekin. Txokoan Xalak ere ormabikoa. Erraz iritsiko da Xala. Beste ormabiko bat, alderantzizkoa. Itinen bere burua bota eta lurrera bota eta eraman. Baietz. Jaso. Xala, tantoa ezin bukatu, eraman hori ere Titinei, bai duzte merituak, Buruz gain pasatzeko alegina, eraman hori ere Davidek. Txokoan bietartera, eraman. Eta Merino berriz ere hankak geldian da. Eta Merino zainelduarekin ezinean. Hogetan bezala xe. Titinek. Jaso, Xalaren botibolea, eraman Merino. Lurrean geratu da. Eta zer egin du Laskuk, Deja da. Jokaldia alderantzizko efektuarekin eta Merino lurrean zegoelako eta txapagainean izan delako. 15 eta 21. Eta honek jakina, nahita nahi ez. Aimarren eta Beroitzen aurkako final aurreko hartako azken tantua ekarri digu gogora. Ainoak Nafarroatik, haupa Xala eta Laskura indio, oraindik ere bultzaka, ez da hoaizki. Alaitz Bidesek, Baionatik internet bidez gaurko finala ikusten goraintzia, gaita zuri ere. Zenbat bazterretatik, gaurko finalari begira pilotazaleak. Zale ez direnak zaletzeko moduko ikuskizuna baitira hauek. Maider ere, Auritzetik, Xala eta Laskuri bultzaka.
Beno, lehen luze iritsi da zegoen gure Joxan. Orain berriz ere etenaldi luzea izango dugu. 15 eta 21. 600 pelotaka eta 620 640 bai, eta ordu beten da zehatzizketa ordu tardi zemaizki. 600 pilotaka da ordu betean gainditzen dituzte, baina erritmo ederrean jokatzea da. 600 pilotaka da ordu betean, eta gaur 645 batzuetan ordu betean kopuru hori gainditzen dute. 645 eta une honetan partidak ordu terdi eta minutu bat. Asko da, asko denez. Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Binakako urteko partida nagusia eskaintzen. Binakako final handia. Xala eta Laskura ingorriz. Titin eta Merino urdinez. Bana eta Bina joan dira. Geroztik aurretik dira Errioxarrak. Irabazten baldin badute. Bikote Errioxar batek irabazitako lehen txapela izango da historia guztien. Xabier, eta lehen aipatu dituzte Realeko jokalariak hemen badirela. Laugarrena eta Merinoren lehena. Ea bazer dioten. Arratsaldean Irukote. Bakarrik. Ez. Kirolaren kontua diala, ez? Partidua irabazita eta orain berriz aldakeletara eta gauza txarrak. Hombre, gauza hori gertatu egiten dira eta azkenen partidu gorra junda, baina bueno, Merino egin duen partiduakin, azkenen normala da ez gauza horiek kontatza baita. Gulen ere gertatzen da, baina hemen ere ze bolila den gazteak ateratzea. Bai, nik uste Merino demostratzen ari dela, pelotari bantu da dela, eta bueno, hasieratik bukaera arte partida handi bat ditula. Eskerrik asko gozatu, ez da egizte gertatuko den orain, baina alba duzu gozatu. Eta zorionak, Eskerrik asko. Zorionak, atzoko garaipenaren ondoren, beste urte betez. Lehen mailan izango delako. Donostiako Reala. Joaquin Plaza, kantxara, kontra kantxara. Hiru final eta hirugarrena ere galtzeko bidea zeramak Laskurainek, Joxan. Inguruan sortu duen ilusioarekin eta... Suertea. Miguel Berasaluze artekaria. Miguel, zuentzako ere ez da ona orain partidua gelditzea, 15 eta 21 aldakeletan pilotaria, diruarentzat ere ez da ona hau. Lío ondile, oye, tanto por ciento eta da lío ondile da, oye, hori ez bada urtetan. Ez bada urtetan, ja trabesan amaitu ingo dia. Tipinek urtelek, bakarrik, jogatzen. Nik uste dut Merino aterako dela, baina Euskal Oze baldintzatan. Intentzu urtengo daula, hiru lau tanto zingo aletor, iguelen, baina tanto batera arte, nipet da urtengo daula. Egezko alda, aldakeletara joatea horregaitik edo? Bai, jode, medikuan da junta, eta lege hori baino gitxio bat duten di aldakeletara, Bai, askotan, eskerrik asko. Zeuri. Laskurainen hirugarren finala zarintzen, Joxan. Bai, gaur oso ondo jokatzen ari dek, baina batzutan suerte behar izateula, txapeldun ateatzeko. Finala jokatzea bakarrik ez dena, txapelketa bikaine eta urtero aidek maile hona maten. Ladiz Galatza, ze pena ez da, pilotari bat horrela ikustea penagarria da. Bai, zer gertatu zaio, ez zaio... Bai, pilo egintzezkio zagozagarrak edo bolak. Io, baina nik ez dut ongi ikusten hau. Gaizki balen badago, hola, atea behar dekantxa. Ez bi arratea. Partidua bere ordu zaudek eta joatu behar zaudek. Oso gaizki ikusten dianik hau. Bai, eskerrik asko. Dagoen bezala, irten egin behar du, Ladiz Galartzaren ustez. Eta Xavier, ondoan Eduardo Gómez, Errioxako kazetari ezaguna dut. Eduardo, buenas tardes. Buenas tardes. Lo que cuesta ganar una chapela. Pues sí, efectivamente. Es una pena que haya habido este pequeño incidente, porque se ve que estaba el partido ganado.
todavía no sabemos en estos momentos, todavía no sabemos lo que va a pasar. Pero sería una lástima que por culpa de una lesión se sumara un título que a lo largo del partido se ha merecido que se lo llevaran a La Rioja. Tanto por la actuación de Titín como sobre todo por la décimo mocete David Merino, que todo el mundo está viendo que tenemos en perspectiva uno de los grandes zagueros de la época. Eduardo Gomez Elitzak. Eta hemen nahikoa istilu bada. Batzuek hau ez dela bidezkoa eta dagoen bezala itzuli egin behar duela diote. Besteek berriz Iñaki Lertxulik esate baterako Twitter bidez galdera. Zenbat denbora egon daiteke aldageletan? Araudian ez du hori zehazten. Barkatu. Circunstancias adversas para todos, para los pelotaris, para los que están esperando, para todos, Joaquín. Sí, la verdad que nadie desea esto, pero creo que a lo largo del partido la dureza y la tensión de una final se ha pasado factura a nivel muscular y tienen ahí, es uno en los gemelos y otro en el cuádriceps. Están ahí a ver si los apañamos para poder terminar el partido. Aitor Zubietak ere ez bat. Aitor, zera, dan antzoko txarra. Bai, ez, egia da hau ez da hona inoentzat, erritmoa erabat hausten du, nik ulertzen dute jendearen kexak, normala da, baina, bueno, medikoa da kasu hauetan bere iritzia baten duena, noiz atera, noiz geldetu partidua, eta orain gozatzen ez duen esanetan, itxaron egin beharrez, nire bikotearentzat, ez da ona argi dago, baina, bueno, itxaron egingo dugu, eta, bueno, ez da bila ezergarria izan bintzat. Eskerrik asko. Lehengoan golpe latz hartu zuen Aitor Zubieta. Hemen da, David Merino. Lauan utzi zuen. Zuri egin da dago. Datorren ostiralean hasiko da. Buruz buruko txapelketa nagusia. Partida guztia jokatzeko moduan aldago. Bai, bila daude nekatuta, bai Lasko eta bai David. Bila daude hankatako arazoakin eta harik ez dituzte arazoak izango doni bukatzeko, baina nahiko nekatuta daude bilak. Hankak gemeloak, kuadrize, izkiok eta ez dakize esan dituen medikoa, baina nekeen eragina da. Eskerrik asko. Esaten hain nintzai zuen moduan, datorren ostiralean han izango baituzue Urduñan, egun berean bada Sakanan promozio txapelketako partida bat, Ezkurdiak eta Korkak jokatuko dute, baina gu Urduñan izango gara buruz buruko txapelketa nagusiaren hasierako norgehiagokan. Alde batetik González, bestetik Urrutiko Etxea. Beraz, bakizue, ostiral gauean ere, izango da zerekin gozatu. Eraman Merino. Erantzuna ona. Harinateadek, ondo ikusi, Askurain. Bi atzelariak arazoekin urduritasuna eragindako ere, bai. Autore, Oso eta esku bikain zauzke. Oai, eskarpa bikain, Gora, da bukatu, Gora joan zaio, Laskuraini, 22-15. Errioxarrak txapeldun, lehendabiziko aldiz, pilotaren historian bikote Errioxar bat, txapeldun, laugarren txapela, Titin hirugarrenarentzat, historian 53 urterekin txapela, binakako txapela lortu duen lehenbiziko pilotaria, eta lehenbiziko txapela David Merino gaztearentzat. 22 urte besterik ez, dagoeneko gorenean txapelketa ikaragarria egin du, txapelketako atzelaririk gorena izan da, eta gainera txapeldun. Parece una forma de hablar. Hauxe, damen dago egiru, hauxe. David, te comentaba que se dice muchas veces que hay que sufrir para ganar una chapela, y lo tuyo sí que ha sido sufrir. La verdad que ha sido un partido súper duro en una final. Siempre es dura, bueno, a mí me ha tocado, pero la verdad que esto es la hostia.
no tengo palabras, y la verdad que la hostia. Y ganar además con Titín, con quién y con Titín. Pues sí, la verdad que el más grande de todos los tiempos para mí. Delantero riojano para mí es un ídolo y poder conseguir una chapela para mí es un sueño. No es que lo diga, es que es verdad que con 10 años soñaba ganar una chapela con él y lo he conseguido. Para mí no puedo pedir más. Impresionante el partido que has jugado, impresionante. La verdad que sí, no me puedo quejar, no es una final. Las piernas no responden como un partido normal. Se sufre más, no me respondían bien, pero bueno, hemos conseguido ganar, que hemos llegado a 22 y las finales son para ganarlas, no para jugarlas, y hoy hemos conseguido ganar, que es importantísimo. Luego, ganar es una cosa de ganar contra dos pelotarios como Xavi y Lascurain. Sí, la verdad que sí, que no me puedo ir más. No jugar contra Zan y Lascurain, dos de los más grandes en el momento, y con Titín, ¿no? Lo que ha dicho antes, ¿no? Para mí esto es la hostia, la verdad. En la mente que había todo, no puedo pedir más. Mención especial para la afición riojana. Sí, la verdad que sí, que se lo vean, se meten todas en el juego del partido. Han llenado Bilbao, 3.000 personas aquí. Había repartidos, pero la verdad que los riojanos, la verdad que punto la sierra. ¿Para quién es esta chapela? Bueno, yo creo que se hay que dedicar a todos que han estado conmigo durante todo este tiempo. Recuerdo cuando estaba mal, la enfermedad, todo. Siempre han estado conmigo Chema, que fue uno de los partidos, Joaquín, todos. Y ayer con Juan, con Irujo, y me dijo que la dedicara, así que además por él. Gracias. Vale, Bai, eta David Merino entzun duzu eta ondoan Augusto Ibañez Titin Urugarrena dut. Titin, zoriona. Gracias. Emocionalísimo. Sí, es para estar. La verdad es que, bueno, hemos sufrido, ha sido un campeonato que los dos creo que lo merecíamos y bueno, hoy toda esta gente, por toda la afición, mi mujer, mis hijos, toda la familia, pues bueno, es para estar emocionado y bueno, esto es deporte y la pelota pues bueno, tiene estos momentos de alegría, de emoción y muy agradecido a todos, a David, a Joaquín, ya te he dicho, como te comentaba antes, y muy agradecido a la pelota porque esto, pues bueno, con palabras no se puede describir. Cuarta chapela en el Parejas y el campeón más veterano de la historia. Bueno, esos son datos que están ahí, bueno, serán para recordar, pero bueno, yo para mí siempre he dicho, y ahora por ganar o perder la final, pues lo importante es estar, ser competitivo, poder jugar ante este público, esta gente en los frontones, en los campeonatos, y poder seguir disfrutando de la pelota, que para mí es lo más importante. Vaya partidazo del chaval. ¿Cómo? Vaya partidazo, digo, del chaval. Sí, bueno, aquí sabíamos que teníamos que sufrir. Este es un frontón muy duro, sobre todo para los zagueros. Sabíamos que desde el principio pues ellos iban a hacer su juego. Lascurain también ha estado enorme. Los dos delanteros, pues bueno, era difícil entrar y poder jugar adelante, y la verdad es que se lo ha merecido. Es un gran campeón. Es un chaval que bueno, para mí, pues la verdad es que ha sido un placer jugar con él, me ha ayudado mucho, hemos cogido los dos mucha confianza y bueno, así es un placer poder jugar a pelota. Zorionak, eskerrik asko. Merino eta Titin bi irabazleen hitzak, iritziak bildu ditugu, sentipenak oso unkituta biak ere, normalaen moduan. Titinek debuta egin zuenean, oinez ikasi berria zen, David Merino. Eta elkarrekin irabazi dute, batak 43, besteak 22. Elkarrekin txapela irabazi dute, lehen biziko aldiz bikote errioxar batentzat txapela. Titinen laugarrena, Merinoren estreinakoa 22 urterekin. Tantorik onena, hauxe izan da, ikusentzuleok, eta txapelak jartzen hasi aurretik horixe eskainiko dizu. Hauxe izan da, gure babeslearen eskutik, partidako tantorik onena. Ikustazue. Xalak atera du. Xala, atzera. Hau pelota bea de Arraskoa, Lascurain seiterditik. Ariz Lascurain, zazpitik, egurrean. Eutsi.
Merino. Zazpi terditik David. Ariz Laskurain. Titin, motz geratu zaio. Lautik sartu da Augusto. Bolea Xalak, Titinek txokora. Bien tartera, eraman Titinek. Erasoan Xala. Txokoan dejada. Titinen ormabikoa. Titinek bolea zeraman. Atzera Laskurainek. Eutsi Merino. Bien tartera Xalak. Tanto benetan gogorra, ikaragarri gogorra, gogortasunagatik bereziki. Tanto aparta. Buruz gain pasatzen saiatu da Xala. Eraman Merino. Gor begira nola dagoen zaineldua. Txokoan luze Xalak. Eraman, Titinek, Laskurain, eskuinkada ikaragarria, tantoaren gogortasunagatik. Aukeratu dugu batez ere tanto hau hemen begira nolako bukaera izan duen. Ea zer egiten duen Ariz Laskurainek, txokoan nola baiteko deja da eta tanto, hause izan da. Magnesitas Navarras, gure babeslearen bitartez partidako tantorik onena. Sari banaketari egin behar diogu lekutxo bat. Arnasa pixka bat hartzen dugun denok. Txapeldun orde. Xala eta Laskurain. Irribarretsu, baina nik uste tristura latza izango dutela barruan. Lapurtarrak eta Gipuzkoarrak eta hemen dituzue koparik haundienak altxatzen Trizioko izar handia, Trizioko izar historikoa eta Bilar de Torreko izar piztu berria. Bikote latza handia osatu dute. Elkarrekin jarriko ote dituzte ba. Etorri gintuan egun batean, Joxan. Bikoteak nola osatuko ote zituzten eta artean eragaki gabe zegoenean. Eta igual Errioxan partidu batzu jartzeko eta bar da. Dute bikoterik eta bikote latza osatu dute. Latza. Bat txapelketa guztien izan duna, Merino ikusgarrizko txapelketa indi bukara noain diometo. Eta gero hain Titinek pelotai abileek eta pelota aurren arrametakoa tantoa ondo bukatzen di, defensa latza, langile, pelota kendu. Bikote ona osatu eta txapelketan partioa hundu ikin dizkie. Daukean guzti eman die. Bai, horixe. Gustura Titin Zaharra. 53 urte. Eta pelota asko butu Errioxan, Alkarrekin da oso pelota zale beroa, Errioxarra eta zurtan zeret. Pelota zale guzti, zurtan. Ardo trago bat egin Zatotik. Eta txapeldunen irudi honekin emango diogu amaiera gure gaurko emankizun luzeari. Arratsaldeko 4 minutu gutxien ekin diogu. Ja, 3 ordu pasa daramatzagu, gogoratu jaun Andreok. 2012 urteko binakako txapeldunak, txapeldun handiak, Augusto Ibañez Titin 3. eta David Merino 2. Eskerrik asko gaur ere hor izateagatik. Plazer bauzue, datorren ostiralera arte. Izan untxa, jo!